Bi ordu inguruko saioa izango dugu, behar bada pixka bat laburragoa, beraz ongi etorri denoi. Esan bezala, kulturaren finantziazioa, kulturaren sostengu ekonomikoa dugu gaur izpide. Denei galdetu nahiko nizueke gogoeta labur bat egin dezazuen. Hau, garrantzizko gaia da, baina batzuetan badirudi kulturari buruz jardutean arlo ekonomikoa izaten dela gutxien aipatzen dena. Erreparoa daukagu, alor ekonomiko horretaz hitz egiteko, kulturaren sostengu ekonomikoaz, bakoitzari labur erantzun bat eskatuko dizuet. Beñat, zuze basi. Arratzalde hon. Ez dakit, euskaldunen kontu izango ez dakit. Gu Platero behintzen, ni Platerona kafeantzokiko langilea naiz, eta hortik hitz egingo dut, ez da nagusiki. Platerok behintzat diruari buruz hitz egiteko erreparo gutxi daukagu. Azkenengo hileetan komunikabideak jarraitu behituzue, gure estuasuna pasatzen gabiltza. Eta beti sentitu izan dugu horri buruz gardentasunez hitz egin beharra, orokorrean, proiektua babesten duten bolondrez eta kulturzaleekiko, gure buruaren zorrostasunagatik, eta zelanez, azken aldian, kezka hundiz, erakunde ekiko dekogun kezkagatik, ez faltagatik. Nik datu batzuk emango ditut. Plateroenak Durangoko udalaren jabegoa den eraikin bat berriztu zuen goitik eta bera. Berbaro Euskara Elkarteak proposatuta, herritar talde batek hartu zuen horren gidaritza esan dezagun, kooperatiba forma hartu zuen, eta udalarena den eraikuntza bat goiti bera berriztu zuen, 1,5 milioi euroko inbertsioa egin da. Finantziazioa. Berbaro Euskara Elkarteak 1,18 finantzatu zuen. Ordura arte Berbarok batu zuen diru guztia horretan sartu zuen, iragaz asmori gabeko elkarte batek. 260.000 euro izan ziren. Herritar kulturzaleek 273.000 euroko ekarpenak egin zituzten. Hori bada, ez da? Herri bateko kafeantzokia martxan jarteko ekarpena handia. Bankuei, maileguak eskatu behar esan genizkien, hori 1,21 inguru izan zen, 250.000 euro. Gero Azaro Fundazio batek doantzan 60.000 euro eman zituen, Eusko Jaurlaritzak 120.000 euroko diru laguntza bat eman zuen, udalak ez zuen diru laguntzarik eman eta foru alduniak ere ez. Orduan, guzti horretan finantzaketa publiko 8% bakarrik izan zen. Hau, horrela ez da, nik ondo ezagutzen dut errealitate hori. Eta hori narrutik ordaindu dugu, Plateroena zabaldu bazen eta iraun badu, hori izan da, herritarren ekarpen ekonomikoengatik, lan ikaragarria egin delako, ez langile bakarrik, bolondrezek, eta bar, baina heldu da momentu bat, aurrera begira jarrita, Plateroenak iraun behar badu, erakunden laguntza beharko duela. Laguntza hori hilara bizikoa da. Posible da Plateroena gaur azokako antolatzailetako bat, edo kidetako bat izatea, gainera egun arrakastatzuak bizitzen egotea, baina aste santuen itxita egotea. Hori da gure realitatea, ez da? Eta, herri erakundeen babesa hemendik aurrera beharrezko izango da. Ez dakit gehiago luzatu nahiteken, edo txanda pasatuko dut eta gero jarraituko dugu honi duzitzen. Bakoitzak, eta segiko dugu izketan gero, aipatutako gaia hori da, behar bada erakunde publikoetan nabaritzen duzu hori, hau da, kulturako aurrekontua izatea nolabait anaia pobrea aurrekontu horietan. Pobrea, nik kulturgile asko bezala esango nuke, diru gehiago nahiko genukela kulturarako. Baina nik galderari eutxita, uste galdera ez dela ia gutxi hitz egiten den kulturaren sostengu ekonomikoari buruz. Nik uste gutxi hitz egiten dela, o gutxitxo behintzat, kulturaren alderdi ekonomikoaz. Batzu behintzat. Kulturak badu alderdi ekonomiko dudarik gabeko bat, eta hori dezen zigu nolabait ere esan industria kulturalak, eta gero oroar, kultura jardun badanez, eta kulturgileak oro nahi dutelako nolabait ere hortaz bizi, edo neurri batean hortaz bizi, hor ekonomia badago. Eta nik uste horren inguruan bai izan degula alako tabu bat hortaz ez hitz egitekoa.
Hortaz ez egitea, ez da bakarrik esatea hainbeste diru behar dut, baizik eta sartzea parametro horietan. Alegia, alderdi ekonomikoa hitz egiten baldin badugu, hitz egin behar dugu ikuspegi ekonomiko batez, eta kudeaketa ekonomiko batez. Eta horrek esan nahi du, arazo ekonomikoak aurreikusi behar direla, parametro batzutan sartu behar direla, kudeatu egin behar direla, neurgarritasun sistema batzuk ipini egin behar direla, eta adibide bezala jarrita, ez? Oain 6 bat hilabete, Arte Ederretako fakultatearen inguruan antolatutako zea batian, inguru batean, hitz egiten zen neurgarritasunaz, nola neurtu eta nola baloratu ekonomikoki eta numerotan jendearen jarduna. Eta, zango nuke, hango aretoaren zegoen jendearen erdiak edo zaten zula, usa, holakorik ez dugu nahi, parametro ekonomikoetan balin bagaude, parametro ekonomikoak neurtu egin behar dira. Eta horrek esan nahi du, kudeaketa modu jakin batean sartu behar dela. Eta gero, kudeaketa eredu horren barruan, egongo dira, modu bateko, besteko, joera bateko edo besteko ikuspegiak eta neurtzeko moduak eta kudeatzeko moduak. Baina esan nahi du, denok jarri behar dugula gure burua neurtzeko zerian. Orduan askotan, egiten duguna da, dirua behar da, baina ez da egiten kudeaketa ekonomiko bat edo ez dago asumituta kudeaketa ekonomiko hori. Beste adibide bat jarrita. Artearen inguruan, aspaldi, urtea dira, hamarkadak dira, ez dakit Inglaterran eta leku horietan, eta hango ereduak baditu gauz asko gure ikuspegitik oso kritikagarriak, baina eskoletan ere kudeaketa hori, kudeaketaren aspektua, asignatura bat gehiago zana. Eta hori hemen ikusten zen, favore, zuxa holakorik ez dugu nahi. Baina gero egia da, jendea bizi egiten dela kulturaz, bizi egiten garela kulturaz. Eta gero erakundeak ere behar dute diru bat, eta ekimenak behar dute diru bat. Eta orain, estuasun egoera hontan, hori oso larri jarri da, baina ez daukagun ikuste barruan sartua, barneratua, behar hori balin badago, eta horri erantzun behar balin bazaio, horrek eskatzen duela logika konkretu bat. Eta nik uste, oraindik eta nabarmenago dela, kultura egiten, sortzen, sortzaileen onduan beti behar dela kudeatzen dakien norbait. Eta kudeatzaile hori ez dela kudeatzaile arrunt bat, dela kultura kudeatzen dakien norbait, eta kulturaren parametroak ondo ulertuko ditu norbait. Eta ulertuko duna, kulturan sartu den jendea, ez dela sartu negozio egitearren, sartu dela kulturaren mesedetan eta kulturaren grinak eramanda, baina horrek ere behar dula kudeaketa modu bat. Nik uste, momentu honetan estuasunak behartuta, oroar denok plantatu behar dugula, kudeaketa ekonomikoa ere tarteko dela, eta kudeaketa ekonomikoari aurre egin behar zaiola, jakinik hori kudeatzen. Eta gero, marko horren barruan, ikusiko dugu nola, norantz, eta zein parametrotan, eta zein lehentasunekin, eta bar. Ez du esan nahi, danak berdin kudeatzen dutenik kudeaketa eginagatik ere, edo helburu berdinekin, edo lehentasunak berdin aplikatuz. Baina bai, badagoela lako metodologia bat edo diruaz hitz egitekoa. Eta bukatzeko, baina nik uste hortan, badegula, pixka provokatzea batik, baina badegula, oroar espainolen erentzia bat, kaballeroe espainolen diruaz favorez ez da hitz egin behar. Askotan katalanekin harri-garri gertatu zen zaiguna, diruaz hitz egiten dute, xe eta oso modu naturalian dagu diruarekin badaukagu alako pudore bat, ez dana bat ere mesedegarri egiten nik uste. Horretaz hitz egitea beste honen helburua, eta nik uste dut urrengo denbora honetan okiko dugula. Nik uste dut zuk aipatu duzun hildo horretan, Xabi, zure esperientzia izan da hori, ez? Nolabait, kulturgintzan aritzetik, orain kultur kudeaketan egotera, nola ikusten duzu aldaketa hori, nola bizi duzu? Nik uste dut pauso interesgarri bat badela behintzat ala planteatzen duzun ikuspegi horretan, ez? Kontrako lubakian egotea lehenbizi gero bestaldekora pasatzeko, baina hortik harago hasieratik planteatzen zenuen galdera horretan, ez? Aldaketa horrek zer suposatzen duen, eta zergatik ez dugun diruari buruz hitz egiten. Nik beti pentsatu izan dut, ez dakit euskaldunena ote den, baina bertsolari gisa oso zaila izaten adibidez bertso saioetan hitz egitea batzutan, zenbat kobratuko du horrek, zenbat, badira gai batzuk gertatzen ez direnak, Barcenasentzat oso kritigarria zen, baina bertsolarientzat gutunazal zuria izaten da saio bukaeran, jakin gabe barruan ze sorpresa dagoen kobratzeko modua, ez?
Orduan, horretan erabat ados nago, zerbait dago behintzat lantzeko ez daukaguna, baina niretzat benetako gakoa kultura hitzaren atzean dago. Ze gaur hemen seguruenik bildudan jende guztiak buruan dauka kultura hitzaren definizio jakin bat, irudi jakin bat, eta seguru nago entelekia horretan oso gauza gutxi konpartituko ditugula edo agian gehiegi. Ez dakit, horrekin zer esan nahi dut, ez dakit jendeak buruan daukan idazle, musikari, zinegile, bertsolari, imprenta, webgunegile, bideojoko sortzaile, hau da, kasuistika oso zabala da. Batzuek industriaren izaera ezinbestekoa daukate. Nik beti esan dut, bideojokoa gaur egun, izan daiteke mundu mailan kultura edo industria sortzaileen ikuspegitik gero eta gorago dabilen esparru bat, ez? Eta hor diruaren zalantza ematen du ez dagoela, insert coin buruan da sartuko zaigun lehenengo mezua bideojokoen bitartez, ez? Eta bestela aldatuko dela. Gehiago, nik uste dut, ezinbesteko urratsa lehenbizi egin behar dena da norberak jartzen duen posizionamendu hori. Nik ikusi dudalako Donostia 2016 guri hurbildu zaizkigu oso proiektu antzekoekin bi pertsona oso planteamendu ezberdinetatik. Batek kultur sektoreko profesional gisa aurkezten dizu eta horrek badu egitura bat eta beste batek ideia oso antzekoa edo berdina, baina beste kultur mugimendu batetik. Bietako zein den hobea, kasuan aztertu beharrekoa da. Niri beti burura etortzen zait, Anaiak eta biok Maurizio Aldaiturriagaren biografia idatzi genuenean, galderatako bat beti izaten zen, nola heldu zen Maurizio Aldaiturriaga inurrun, ez? Eta askok maltzurki esaten ziguten, panderoa jotzen zuen. Panderoa ez da musika instrumentu bat. Panderoa jostailu bat da. Eta orduan etzen profesionala, eta horregatik orduan beste maila bateko kontu bat izango zen, lehenbiziko urrats bat, niri ezinbestekoa iruditzen zaidana, kultur sektore baten antolakuntzan eta finantziazioa hitz egiten gabiltzan ezkero, azken batean gai esparru semantikoak daude eta finantzazio hitza aipatzen dugun momentutik, beste hitz batzuk ere jokoan sartzen dira, ez? Ematen du orduan aurrekontu edo beste egitura oso bat pentsatu behar dugula. Eta egitura horretara saltu egiten baldin badugu, beste paradigma bat zabaltzen da. Eta bukatzeko finean, hori adibidez, Europa mailan oso ohikoa da. Europan gaur egun esan genezake batasunak 3 esparru nagusiki elkartzen dituela. Europa elkartu zela ekonomiarengatik, ingurumenarengatik, ingurumenean badaudere beste adostasun batzuk, eta berdintasunagatik, bai, behintzat jendeak berdinki lurralde batetik bestera pasatzeko, talakoak. Kulturan ez dago inolako akordio minimorik, adibidez, Europan hori nola planteatzen den. Eta zer gertatzen da adibidez, kultura hitza agertu ere ez dela egiten Europar Batasunaren baitan, baina bai ekonomia sortzailea. Kultura identifikatzen da ekonomia gisa, eta ekonomia den neurrian, orduan nik ja askotan zalantza izaten dut, baina orduan horrek errentagarritasun bat behar du beti, eta errentagarritasun ekonomikoa izan behar du, eta nola da, karo, azken batean kasuistika oso zabala da, eta markatu beharreko muga batzuk ikusten ditut nik. Ekonomia zer hitz egin zenuten geuk topaketetan, hainbat sortzaile esparru ugaritakoak bildu zineten bertan, eta sektore kulturalaren diagnostiko bat egin zenuten. Labur eskatuko dizut, baina ondorio batzuk behintzat azpimarratzeko gotzen. Arrastion dan hori. Nik uste dut kulturan gertatzen zaiguna dela finean beste arlo batzuetan lehentasunak markatzen dire eta esaten da azpiegitura bat behar da, zenbat inbertitu behar dugu horretan. Behar izan bat sortzen da eta gero esleitzen zaio diru kopuru bat. Eta iruditzen zait kulturan kontrakoa gertatzen dela. Eta kulturan gertatzen dena da beste inbertsio horietatik sobratzen den diruarekin konpondu behar dugula beti. Hori zeren sintoma da, iruditzen zait hori dela, ongizate estatutik, eredutik kultura baztertuta dagoela. Hau da, sistema kapitalista, kapitalaren burua eta boterean daudenek oso argi egin dute kultura ongizate estatutik erauzi, baztertu, ez da beharrezko kultura. Horrek zer esan nahi du, beharrezkoa estenari ez diozula diru kopururik bideratzen. Bideratzen dizkiozu apurrak, bideratzen dizkiozu soberakinak. Horrek zer esan nahi du,
horrek esan nahi du, soberakin hoietara kulturgintzan ari dena zaiak bezala joan behar dela, ez? Osea, apur batzu daude, orduan, ia nork hartzen duen apur hoietatik. Ondorioz iruditzen zait, egin behar dugula berrirakurketa bat, horrena, ez? Hau da, guretzat kultura aberastasuna da persona batentzat. Ongizate estatu honetan kulturarekiko sarbidea eskubide bat izan behar da? Bai edo ez. Ze izan behar baldin bada, tratatu dezagun beste arlo batzuk bezala, eta egin dezagun irakurketa bat. Kulturalki zer behar dugu? Hasi herrietatik, eta herri txikietatik, eta nazio batera, ez? Hau da, Euskal Herri osora, zer behar dugu? Detektatu ditzagun behar izanak, eta bideratu dezagun dirua horretara, ez? Gertatzen dena da, gaur egun ez dela hori egiten. Eta zergatik ez da egiten? Erabaki politiko batzu daudelako. Erabaki politiko batzuk egon dira, eta horien ondorioz, kultura da, zerbait, bueno, beharrezko ez dena, lehen esan dudana, ez? Bueno, denbora pasarako, denbora betetzeko, friboloa izan daiteken gauza bat, beraz, krisi egoeratan, larrialdi egoeratan, beti eukiko dugu kultura bigarren maila batean jartzeko. Eta hori entzuten da. Oin dela gutxi entzun du nik. Erakunde publiko bateko buru batek esan du, ez? Badakigu, egoera ekonomiko larria danean, kulturari kentzen diogula, eta zergatik egiten dugu hori. Persona bezala, jakintzuago, intelektualago, aberatzago, kritikoago, libreago izateko kultura beharko dugu, ez? Guri irakurketa da, behintzat, ez? Kultura hori onartzen baldin badugu, egin beharko duguna izango da, detektatu ze beharra izan daukagun, eta dirua horra bideratu, ez? Inbertsioa egin, ez gastua, bezala, ez? Kultura beti da gastua, beste batzuk inbertsioa dira, hori gastua da. Orduan, uste dut hor, gizarte bezala, jendarte bezala, egin behar dugula eztabaida bat, ez? Eztabaida sakoneko bat. Lehenengo eta bat, kultura, bueno, gure iritziz, noski ongizatearen parte izan behar da. Eskubide bat izan behar da, ez? Eta eskubide denean, bideratu egin behar dugu, diru kopuru bat, orain arte behintzat bideratzen ez dana. Eta horiek erabaki politikoa dira. Krisia aipatu duzu, eta hori ere bazen gaur ukitu nahi genuen puntuetako bat, ez? Durango izan daiteke termometro bat behar bada krisi horrek herritarrei ere zenbat eragiten dien, hemen dabilen jende kopurua kontuan edukita, ez? Zenbateraino eragin du sektore kulturalean? Hau da, egoera nolakoa da orain eta nolakoa zen duela 6 urte adibidez. Nabaritu duzu aldaketa eta, bueno, zertan? Berriz ere bakoitzak... Barri da. Bueno, Xabik esan duenaren harira, kulturgintzak ertz asko, kulturak berak eta kulturgintzan diharduten erakunde ezberdinek, herri ekimenak, zein herri erakundeek, ertz asko eukin ditzakete, hori horrela da. Nik oso ondo ezagutzen dut gure kasua, eta Josenek esan duenaren harira gainera, kudeak eta ekonomiko oso zorrotzera eramaten duen erakunde bat da gurea. Badakigulako proiektu bakoitzak, egitasmo bakoitzak, bere aurrekontua behar duela eta bere baliabidea behar dituela hori gauzatzeko. Zoritxarrez gurean, aurrekontu hori diruz barik askotan, borondatezko lanarekin bete behar izaten dugu, gabezi hori badukagulako. Zergatik, plateroena sortu genuenean, hasiera baten, ostalaritzak lagundutako kultura egitasmoa da, ala beharrez, ez ostalariak garelako. Hasiera baten, gure aurrikuspenen arabera, egitasmoa, ostalaritzak lehenengo eta baino egin behar zuen bere burua ordaindu, normala denez. Gero egin behar zuen kultur ekitaldien galerak ordaindu, eta gero egin behar zuen kultur ekitaldi horiek gauzatzeko behar zena azpiegiturarekin gure ganatu genuen zorra ere ordaindu. 3 gauzak egin behar zituen. Eta egin ditu urte batzuetan. Gaur eguneko testu inguru ekonomikoan hori ezinezkoa da. Hori da gertatzen zaigun. Orduan ostalaritzak ordaintzen du bere burua, ostalaritzak ordaintzen du kultur jarduerak sortzen duen galera, baina ostalaritzak ezin du ordaindu egitasmoak behar duen azpiegitura. Orain 10 urte egin genuen inbertsioak itotzen gaitu. Eta hori da guk ezagutzen dugun errealitatea.
diruari buruz gardentasunez hitz egiten jarraitzeko eta erreparurik gabe, gurean adibidez, gehien kobratzen duenak, 22.000 euroko bruto bat dauka. Eta gutxien kobratzen duenak 19.000 euroko soldata bruto bat. Horrik kendu ezkero zergak eta barrak, eta gizarte segurantza, eta netora ekarri ezkero 1.200 soldata bat ateratzen da, ezta. Karo, kulturgintzan, zoritxarrez, ohitu egiak gaude, eta gu badakigu, hainka lokatzetan dauzkagun, badakigu, halako baldintzetan lan egin behar izaten dutela askok eta askok. Eta beste batzuk, doainik. Hori esan nahi nuen, ezta? Eta, plateruenari onartzen zaio kulturgintzan lan bat betetzen duela, berdin zein ertzetan, Xabi kokatuko gaitu, behar den ertzean, baina onartzen zaio lan bat egiten duela, baina gero ez dauka baliabiderik horrek lan hori aurrera eramateko. Eta horrek, nahi eta nahi ez, herri erakundeetatik etorri behar du, gure kasuan, derrigorrez. Eragin izan ote duen krisiak itzela, dudarik gabe. Alde guztietatik. Nik uste gaina krisi ekonomikoak eragiten dula beste hainbat krisirekin batera. Nolabait, tormenta perfekta bat sortu da hor, ez? Uste talo digitalak sortu ditula aldaketa izugarriak, alde batetik mundializazio modu bat, mundializazio hori oso modu multinazionalen oso menpeko jarrita, kultura bihurtu da, eta kultura sentidurik zabalenean bihurtu da diru iturri bat. Ez bakarrik kultura modu kulturgintzan, nolabait baizik eta gizakiaren aspektu kultural guztiak eta aspektu nolabait espiritual guztiak, intimidadea bera, bihurtu da kapitalismoaren eremu emankorrena momentu honetan diru ateratzeko. Errepasatzen manen baditugu hola buruz, gaur egun gure referentzia nagusia gure bizitza sozialean, personalean, gure komunikazio maila intimoenean eta publikoenean, eta azkenean dira lau izen handi, eta lau izen handi multinazionala dira, eta modu jakin batekoak. Horrek eragin izugarria dauka, horrekin batera dator ohituren aldaketa positibo eta negatibo bat aro digitala ekarri duna, positiboa jendearen, herritarraren, gutako edonoren parte hartzeko gaitasuna izugarri gehitu dela teknologia berri esker, eta bestalde batetik, ekarri du baitare, alako menpekotasun bat, zenbait erramienta pribaturen menpe, eta ekarri du baitare, zenbait ohitura aldaketa, esate baterako, eta uste gure gai zerrenda honetan ere aipatzen dela, kultura doain jasotzeko eskubide hori. Kultura doain jasotzeko eskubide horrek nik uste bi alderdi ditula. Bata da, kulturarekiko, kulturara iristeko, kulturaz baliatzeko eskubidea, eta nik uste hori badagola, eta nik gotzonek esaten zunaren kontra uste dut kultura egondala gizartearen baitan ikusia, ez gehiagik gustatzen ongizatearen zera hori, definizio hori, baina hor ulertzen dugun hortan nik uste kultura egondala, eta horregatik ditugu Euskal Herriko herri guztietan eta oso guztietan kulturetxeak, liburutegiak, eta hau, eta beste erakundeak eta estrukturak kultura bideratu dutenak modu jakin batean. Orain zailago egiten da horri eustea, eta hor krisiak ere jodu. Eta hor jodu oso modu gaiztuan nolabait, ze azkenian dauden egitura horiek ez dira ukitu, baino dagoen baliabide dauden almen guztiak hortxe gelditu dira, eta horrek esan nahi du hor barruan erakunde horietan eta antolakuntza horietan dauden babestuta daudela, antolakuntza ofizial horietatik kanpo daudenak, bateruenea esate baterako, edo kulturgileak oroar hortik kanpo daude, eta hor hotza itzela da. Eta nik uste hor dagoela, orain desoreka bat, oso zaila dana konpontzen, baina hain zuzen ere, kulturarako jartzen den diru asko juten dalako erakunde gizartearekin zerikusia daukaten ikuspegiekin. Hori aldatu egin behar da, nik uste momentu enten, baina hori aldatzeko ukitu behar dira gauza asko, oso zailak ukitzen, jende askoren lanari ukitzen diotenak, eta struktura oso bat aldatu behar dutenak. Kulturan, bai industria kulturaletatik, eta bai norbanakoaren ekimenetik, lanean ari direnak,
oso larri ikusten dute egoera, eta nolabait ere hori sustatzeko eta hori dinamizatzeko zeuden erakundeak eta zeuden antolakuntzak hor daude, baina askotan baliabideak gabe esparin bada bere buruari bere gastoi eustea. Nik uste krisiak hor izugarri jotzen dula. Eta gero jarri gaitula egoera honek oso panorama zailean. Are zailagoa gurea bezalako kultura batean, kultura esparruz eta almenez txikiagoa dan batean, zuzen mundializazioan eta bar, eskatzen nahi dalako alako eskala bat guretzako oso zaila dana lortzen. Eta nik uste hor egin behar dutela politika kulturalek alduten eraginik handiena jende hori bultzatzen. Baina, nola iritsi, nola orekatu, nola berrorekatu, nola orekat desberdin bat bilatu gauza horien artean. Eragina izan dela izugarria. Eragina izan da baitare jendearen kulturalekiko gastua batetik, ibadala eta hori ere bezaren kontua beste bada, eta gero, dagoen ohitura hori, musika zertako pagatuko behar dut, zine zertako pagatuko dut, liburua zertako pagatuko ditut, eta hor sortu dan mezu bat, alde batetik oso interesgarria, oso positiboa, oso logikoa dana, eta beste alde batetik oso gaiztoa dana, ikusten dugu, jende batek gratuidade hortan izugarrizko dirutzak jaso ditula. Eta esate baterako, Espainiako estatuan, pagatzen dela oso edatua daola, nik edukiengatik ez pagatuko, baino oso onartua dago, pagatuko beste inun, pagatzen da, baino diru gehiago konektatuta egoteko interneten, eta zenbait komunikazio enpresei pagatuko diet, Sueziako batek edo Suizako batek sekula pagatuko ez lukena. Horren nik uste eragina izugarria dela, eta eragin horrek jotzen du, batetik, erakundek diru gutxiago daukate. Enpresa pribatuek diru gutxiago daukate, eta hori oso garbi ikusi da bankarekin. Gutxak eta horrezik gutxak oso babesle importantea ziren erosin ekimenerako desagertzen joan dira. Eta oroar, lehen enpresek babes ekonomikoa ematen zutenek, gero eta gehiago azken urte hauetan planteatu dute babes hori marketing operazioa bezala, eta hor akabo behar. Horren, hiru aspektu horiek erakundeena, enpresa pribatuena eta jendearen almen eskazagoak horiek ere jodu izugarri. Eta kontuan hartu behar da, jende asko dagoela, eta hori gauza hona da, berez, kulturaz bizi dana. Baina bai erakundeetan, laterueneaz oantxe esaten zana, eta bai, idazle, zinegile, antzerkigile, musikagile bezala. Eta hor, jipoia oso gogorra da. Krisi, testu inguru bete-betean iritsi zitzaion hiriburu kulturala Donostiari ere, horre imaginatzen dut, aurrekontuekin, gero zehaztuko gehiago behar bada, baina izan dira kalapitak, ez? Bai, horretan dudari gabe, plateroen gisa hitz egiteko, Donostia 2016ko proiektuak hautagaitza irabazi zuenean, 89 milioi euroko aurrekontua zuen. Horri zenbait murrizketa egin zitzaizkion hautagaitza irabazi ondoren, 62 milioi euroko aurrekontua zehaztuz, gaur egungo egitasmorako, baina badago beste erabaki bat aurrerago ere aipatuko duguna nolabait zuzenean datorkiguna, eta da, orduan adibidez, proiektua nola garatuko zen ez zegoen aurreikusia, eta fundazio publiko izaera ematean proiektu hori aurrera eraman behar duen egitasmoari, jakingo duzuenez, bezetik ez daude salbuetxita, beraz, bezak guri berdin eragiten digu, eta jadanik aipatu dizuedan murrizketari aplikatzen baldin badiogu 21%ko murrizketa besteak beste izan ditzakegun gastuen 100 handi batean, egia da niri neuri sartutakoan, sortu zitzaidan lehenbiziko zalantzetako bat edo galderetako bat izan zen, ea promes egindako hori guztia egin daitekeen diruaren erdiarekin edo gutxiagoerekin, ez? Bada, neurri batean, uste dut, euria egiten duenean seguru nagoala dela esan dezagun aterki publikoaren azpian edo erakunde publiko baten aterkiaren azpian gutxiago bustitzen gara, baina esango nuke bete-betean egiten duela, nahiz eta Donostia 2016 kasu horretan oso berezia den, gu ezpaikara epe luzerako egitura bat, gu desagertu egingo gara, guk iraungitze data daukagu, obsolentzia programatuko proiektua da gurean neurri batean, eta horretan adibidez, gai honi dagokionez badago kulturgileekin lanean eta erakundeekin landu behar dugun gauzatako bat.
Besteak beste, eta nolabait plateruen ara hurbilduta, nik ez daukat zalantzarik eta ala diot herri agintaritzak edo herri agintariek ordaindu beharko luketela edo hortik atera beharko litzatekela plateruenak herriari eskaintzen dion zerbitzu horretan bete ezin duen zati hori. Kulturak galerak baldin baditu, ala defizitarioki definitzen baldin badugu, izango delako parametro batzuen barruan, eta behintzat nik ikusten ditudan horietan bestela beharko luke. Baina guri gauza bera gertatzen zaigu. Proiektu asko etortzen zaizkigu, eta demagun, norbaitek esaten digula, 2006an antolatu nahiko genuke nazioarteko topaketa bat ez dakizte liburu eta arte konturen inguruan. Enoa, datu zehatzik emateraz, errealak etortzen zaizkit, eta proiektua izugarria izanik ere, 2017an nork egingo duen da guk egiten dugun lehenengo galdera. 2016an guk, herri agintaritza ikuspegi batetik eta batez ere proiektuan akonpainamendu lan bat eginez, elkarrekin lan eginez, gure balioak eta proiektu horren balioak bat eginez, lan egin dezakegulako. Baina lehenbiziko gauzatako bat Bruselak, besteak beste gurea bezalako proiektu batean aztertuko duena da, oraindik euskaraz nahi bezala esaten ez dudan hitz bat, eta da legatua esaten dut nik, edo ingelesez legacy edo legado gaztelaniaz, ondare hitzak patrimonio ekartzen dit burura, eta legatua esaten dut oraingoz, badugu hemen lan bat konpontzeko euskaldunak honetan ere. Eta legatu hori nolakoa izango den ezinbestekoa da. Orduan, horri begira, horrek ze galdera jartzen du mai gainean edo nik zer planteatzen dudan, ezinbestekoa iruditzen zait herri agintariek asumitzea kulturan inbertsio bak egin behar direla eta ongizatearen partea dela kulturak batez ere sortzen dituen edo dituen zenbait eskubide barne hartzen dituelako, ez? Herritarrentzat. Baina kontziente naiz aldi berean ez dagoela denerako, eta batez ere jasangarritasuna, proiektu horren jasangarritasuna da zalantzazkoa iruditzen zaidana. Orduan, krisiari begira hori funtsezkoa iruditzen zait, hau da, sortzen den horrek gero aurrera begira nola egin behar du aurrera, ze inbertsioek amortizazio epe bat daukate, ez dira betirako bihurtzen baldin badira, ez dira inbertsio gastu fijoa dira, ez? Eta ikusten duzuenez, ekonomiari buruzari gaia da, jadanik izketan eta hala behar du, ez? Baina hortik aurrera ere, beste bi gauza iruditzen zaizkit, une honetan zure galderari lotuta esan beharrekoak, ez? Krisiak ze eragin izan duen sektore kulturalean. Batetik, krisiek, Joseanek aipatzen zituen krisi horiek guztiek eragin dute, gutxi gora bera, bonbila asmatu zenean munduan eragingo zenaren antzeko efektu bat, ez? Gainera gu San Juan Baleontziaren eraikuntzan ari garela Albaolarekin elkarlanean, ondo dakigu, balearen koipea eta olioa zirela Europa argiztatzeko 16. mendean ezinbesteko materialak, ez? Baina gero bonbila asmatuko zen, da begira nola aldatuko zen mundua kasu horretan. Krisi horiek aldatuko dutena, eta ari naiz hori krisi digitala, kulturaren debaldekotasunarena, diru krisia edo krisi ekonomikoak, nire ustez eragin dutena da zenbait galera, argi dago, baina zalantzan edo galdera egiten dut, ze puntutaraino adibidez, idazle batek zenbat liburu irakurle fidel edo benetako galdu dituen, besteak beste, San Mameseko sarrerak ez direlako debalde, eta bete egiten da berdin-berdin. Edo ez dakit, edo opera aipatuko dut, ez dakit egia esan ez dut hainbeste jarraitzen, baina San Mameseko bazkide izan banaiz, eta bete egiten da, eta badakitze preziotan. Orduan, sortzen zaidan zalantza bat da kultura debaldekoa bai, baina igual pentsatu behar dena da, orduan eskaini behar dan diferentziala edo balio erantziak eragingo duela berriro ere debaldekotasun hori galtzea. Eta azkenik, krisiaren eragin nabarmen bat, bete-betean orainik behintzat ikusten dudana, profesionalki, kultural profesionala den jende asko, une honetan, ez dakit fiskalki, profesionala den. Eta nolabait hori azaltzeko, nik neuk ala bizi izan dudalako, 5 urte igaro dira jadanik orduan, da lasai izan daiteke. Hau da, denok dakigu kultura nola jardun behar den, nik aipatu ditut jadanik gutuna zaltxuriak, eta ez dakizte arte edo disiplinatan jarduten den artistak,
altan egon behar duen, ze ordaindu behar duen, asegurantza ordaindu behar duen, eta hori dena behar bezala egiten duen, nik neuk esango nuke adibidez, krisiak eragin duela prekarietate hori. Eta hori bada adibidez, lehen bailen pentsatzekoa, badaude Europan beste eredu batzuk, Frantziako intermitentzia besteak beste, edo beste eredu batzuk pentsatzeko nola behintzat gehien sufritzen duten, eta bereziki autonomo aipatuko ditut, horiek ere nola pentsa dezaketen edo nola egon daiteken beraientzat beste eredu bat, hor ikusten ditut nik, zailtasun nabarmenenak. Bestelako ereduak ere bilatu zen dituzten geuk topaketan, bueno, ondorioen tartean eta bazeuden zenbait proposamen oso konkretu ere, beste fiskalitate mailan eta bar, bueno, horiek aurrera eramateko zer beharko litzateke? Ni atzera goiango naz, iruditzen jat, krisi honek, eta esango talde positiboan, uste dut agerian utzi duela gabezia bat lehen diruak estaltzen zuena. Eta da, krisia hain larria pairatu arte, iruditzen zaitez genuela kultura herri ikuspegiarekin egiten. Orain sinergia, auzolana, elkarlana, berba horiek berriro hartzen dira, eta horiek sortzen dira beti, iruditzen zait, gabezia batetik. Gabezia batetik sortzen da auzolana. Jentea elkartzen da, gabezia komun bat dagoela somatzen duenean, ez? Eta geuk eta beste asko horrela dira, ez da geuk bakarrik. Beste hainbat eredu daude Euskal Herrian, batez ere herri kulturgintzatik eta sustatutakoak direnak sinergia. Ordura arte, klientelismoan ibili da jente asko, errape oso oparo batetik, edaten hori amaitu egin denean konturatu da, aurrera egin nahi baldin badu, bakarrik ezin duela egin. Iruditzen zait positiboa dela alde horretatik ikusi dugulako aurrera egingo badugu honetan, aintzat hartu behar dugula kultur sistema osorik, eta ez orain arte bezala bakoitzak berea. Hau da, aintzat hartu behar dugu sortzailea importantea den bezala, dela importantea antolatzaile pribatua, antolatzaile erakunde publikoa, herri mugimendua, komunikabideak, kazetariak eta saleak. Eta hartu behar dugula osotasunean kultur sistema. Zer nahi dugun bultzatu. Sortu behar dugu eskaparate zabal hori nolakoa den erakutsiko duen foro bat, gune bat, eta hortik abiatu gabeziak zelan konpondu. Irakurketa komun bat egin behar dugu. Orain arte iruditzen zait, ibili garela bakoitza bereari begira. Ez dugu inolako herri ikuspegirik eduki, Euskal Herrian, eta krisi egoera honek zorrarazi du hori. Bakarrik ezin dut. Hori da, bakarrik ezin dut. Joan behar dugu elkarrekin. Horrek zer ekarri du, edo ekarriko du, edo ekar lezake behintzat, esatea, akaso nik proposatzen dudana, ez da garrantzitsuena euskal kulturarentzat. Eta entzuten diozunean beste bati, ze egoeratan ari den lanean, ze prekaridadean dagoen, autonomok zenbat ordaindu behar dugun hilero, eta nola ez garen heltzen, hilabete amaierara, orduan beste ikuspegi bat, uste dut nagusituko dela, ez? Orekatuago bat, justuago bat, eta herri ikuspegia gailenduko da horretan. Eta iruditzen zait, krisi honek hori ekarri duela. Jabetu garela asko, ezinbestekoa dela hori, sinergia, elkarlana, auzolana, kulturen gabeziari aurre egiteko beste modu bat nagusitu behar dela. Zabalduko dugu debaterako tartea, bakoitzari, ja mendik aurrera bakoitzak bere kabuzaritzeko. Herri ikuspegiaren kontu horri heldu nahiko niok, ez dakit diagnostikoan hor zaudeten, eta hala baldin bada, zein litzateken foroa, aipatu dituzun agente horiek, erakunde publikoak, antolatzaileak, kulturgileak, eta bar, elkarrizketa hori nolabait sustatzeko, ez? Beraz, nahi duzuen bezala, ja. Ez, argi dagoena da honi buruz, soseguz eta naturaltasunez hitz egiten ikasi beharko genukela, eta momentu honetan nik neuk ez dut ikusten gai garenik, ezta? Ze finantzaketa bati buruzko zerbait kaleratzen denean, hurrengo gunean honi erantzun bat egiten zaio, eta ematen du naturaltasunez honi buruz kritikoki gainera ezin daitekela hitz egin, ez da? Seguramente honen errua denok eukiko dugu parte handi bat, ezta?
iraganeko mamuak ere egongo dira, edo txartu lertuak, baina orain momentu honetan dauzkagun erronkak ikaragarriak dira. Eta hori gainditu beharra dago. Hori egiten ez dugun artean, ahulgune handi bat sortzen. Ari gara guztion artean. Lehen digitalidadea eta doainekotasunak eta aipatu direnean, nik uste hor gauza bat astu egiten dugula, ez da? Doainekotasunaz hitz egiten da, baina eske jentea doaineko eta ere ez da etortzen. Argitalpenak ez dira gure esparrua, zuzenekoak eta hitzorduak dira gure esparrua, asko eta asko doainekoak dira gurean, eta horra ere jente gutxiago etortzen da, ez da? Eta nik uste dut hor beste eztabaida batzuk ere badaudela, edo beste aztergai batzuk. Orain 30 urte Euskal Herriko sortzaile batek zituen erronkak eta gaur dituenak ez dira berdinak. Lehen lekua egin behar zuen, ez dakit, Frantziaren da Espainiaren artean, eta hori munduan egin behar du leku bat. Euskarazko sortzaileak hartzaile oso gutxi ditu bere herrian, eta munduko sortzaileekin konpetitu behar du. Eta hori kezka handiz ikusten dut nik. Lehengoan batek esaten zidan, hemen dagoen sorkuntza kopurua ikeragarria da, eta denentzako lain ez dago. Ez dakit hori horrela den, nik neuk hori behintzat ez dute enuke horrela esango, sorkuntzari mugarik ezin zaio jarri, hori argi dago. Baina beste galdera da, euskarazko kultur sorkuntzaren hartzaile posible guztiak hartzaile dira, hor badago irabazteko terrenurik oraindik gutxi izan da ere, eta nik uste dut baietz, ezta? Eta horretan lan egin beharko litzatekeela. Zelan, ez dakit, hori denon artean adostu beharko da, baina berriz diot, naturaltasunez hitz egin da, foroak sortuta, herri erakundeek, herri ekimenarekin batera lanlerroak adostuta eta abar. Niko esaten zana irutzen zet, hori dela daukagun errokarik handienetako bat, nola kezkatu jendea, nola tentatu jendea, eta nola erakarri hau egin, ez bakarrik euskal kultura, euskarazko kultura, bezik eta kultura oroar. Kontuan hartuta, momentu honetan jende batek esaten dio, bizi dugun munduari, mundu honetan badaola arretaren ekonomia, arretaren merkatuan gaudela. Danak bilatzen duzule arreta, gauza askok bilatzen duzule arreta, eta hor aurkitun behar da leku bat. Eta hor, kulturak oroar badu arazo bat, eta gure bezalako kulturak are gehiago dauka arazo bat. Nik uste ez dela ez gerala lehiatzen, konforme nago, lehiatzen gerala ez bakarrik aldameneko herri handietako sortzaileekin edo kultura produzioekin, baizik eta mundu guztiarekin. Baina hor, batez ere lehiatzen gera, mundializazio hortan, izen handiak, potoloak, multinazionalak dian horiekin. Hortan ere, beste gauza askotan bezala, klase ertainik ez dago. Lehen, baina hori Espainiko merkatuan ere gertatzen da. Lehen kantari batek bazun Espainian, muitzeko, bizitzeko aukera bat, kontzertuak emanez, diskoa salduko zan, ez da gizeta hori ere desagertu eginda. Edo oso ondo ez dijoak ezu, edo ez dijoak ezu bat ere ondo. Edo aberatsagoa zea, edo pobreagoa zea. Hor badago sortzen edo utzune bat, nun kultur eragile asko harrapatu duen, gero eta polarizatuagoa dago izen gutxi batzurengan. Ez dakit, azkenian zeinek irabazten dut gero eta gehiago, ze izen diran, bakigu atzian ze botere daukaten, eta nik uste hortan, zaitu behar degula, batetik, kezka kulturarekiko kezka hori sustatzen. Kezka horren barruan euskal kulturarekiko erakarmena eta lantzen. Eta nolabait gure mapa propioak ere bilatzen. Ze lehia handi hortan aberatsa handiekin, Shakirakin eta Madonakin eta bar, hor ez daukagu zer eginik. Bilatu beharko ditugu gure mapak eta gure harreman mapak bilatu beharko ditugu. Norri batean hemen egiten dena urtero, urten Oksitaniarekin, baina ikusten mapak hori baino konplejoagoak ere izan behar dutela, eta hor baditugula, baina hori beste diskusio bada, askotan euskal kulturatik eta euskal herretik egiten ditugun mundu mailako mapak oso mugatuak daudela, irizpide ideologiko batzuren arabera, eta ez diala izan litezken bezain aberatsak eta izan litezken bezain konplejoak nola baitere. Baina nik uste hor dagoela azkenian eraginik o problemarik handiena nola erakarri jendea kulturaren erabilera hortara. Hor, eta pixka bat galderatik, baina hor kulturaren sustapenak badu euskararekin nik uste harreman berezi bat.
zailtasun handiak ditu euskeraz, saltzen denak, badulako alako zailtasun bat jendearekiko. Ez dauka, erakarmen mediatiko izugarri hori, ez daukagulako atzian horiek daukaten botere hori, ez da berezko gauza bat, eta hori oso garbi esan behar den gauza bada. Gure inguruan jasotzen ditugun egunkari gehienen, astekari gehienetan, azaltzen bali bada alako kantari, alako idazle, alako zinegile, alako antzesle, ez da interesgarri gertatu zaiolako bertako redakzio jendeari. Horrek atzean dauka tarifa bat. Eta tarifa oso jakina da. Horren ikusten dezunean, jode portan, alako antzesleari entrevista, badator pelikula hau. Edo alako idazleari, atzetik badator Planeta de Alfaguara. Edo alako kantari, atzetik, hori badakizu horrela dela. Guk ez daukagu botere hori. Eta hori, lehia hortan neke sartuko gea. Baina badago beste gauza bat gehiago landu beharko genukena, eta da, euskeraz hitz egiten duen jendeak, euskeraz bizi nahi duen jendeak, eta euskeraz bizitzeko alegin egiten duen jendeak, hortan bertan egin du apostu kultural bat. Alegia zailtasunarekiko apostu bat egin du. Zenbait parametrogatik ez dianak, ez errestasuna, ez diru bila jundakoa, eta ez berez etorri zaiolako baizik, eta alegin bat egin duelako egiten du euskeraz gero eta gehiago bizitzeko apostua. Hori ja posizio kultural bada. Eta jende horrengana iritsi gintezke, eta hor guztete oroar kulturaren sustapenak eta euskalgintzaren sustapenak bide berriak joratu beharko genituzkela. Baina nola nahi ere, datozen urteetarako daukagun erronkarik handiena da, euskal kulturaren oroar, euskal kulturaren zehazki agerikotasuna eta gero ikusgarritasuna. Nik uste gauza desberdina diala, eta nolabait jendea kulturarekiko kezkatu egin behar degula. Horta nola jokatu? Nik uste alor guztietan jokatu behar degula, bakoitza bere alderditik eta denok ere kontuen hartuta ikuspegi zabalago bat. Nik uste ez dagoela foro bat nun danak eseriko ginaken eta danak adostuko genuken, bestalde batetik kulturak ere izan behar du desadostasunerako eremu zibilizatu bat, eta gauza askotan adostuko ditugu politika orokorrak eta beste gauza askotan bakoitzari tokatuko zaio bere eremua. Baina hori izaten nun hortan, euskal kulturarekin eta euskal gintzarekin daugon lotura hortan, beste elementu bat ere sartu nahiko nuke eta da bolondrasaren papera. Nik uste batzutan aipatzen da gauza minesgarri bezala, eta beste batzutan, batez ere oain, eta logikoa da, ze jendea oso egora gorria bizitzen nahi da, askota kontatzen da aulezia bat bezala, pensa eske bolondrez ibili behar du jendeak. Nik uste lan kulturaletan eta lan kulturalen antolakuntzan bolondrez ibiltzea hori bera esperientzia kultural bada. Eta hori bera bada kulturgintza. Eta bolondrez moduan egitea importantea dela baitare. Eta hori ere nik uste ekarri behar degula gure terrenora. Horrek ez du zuritzen jendeak ibiltzea soldata miserabletan, horrek ez du zuritzen zama guztia egotea jende bolondrezaren gainean, bizkarrian, baino ez dezagun gutxi ertzi, beti egon beharko lukela eta sustatu egin beharko nukela baitare bolondrezaren paper hori. Alor honetan eta alor guztietan. Eta gaina ez direla kontrajarriak, bezik eta osagarriak jardun profesional batekin. Ez dakit erantzun dizudan edo... Nik aipatu duzun puntu batetik eta foro bakar bat ez legokela, behar bada, kultura auzolanean programa orkestu zenutenean, okerez banago, geuketik bazegoen ideia bat horrei ekarpenak egiteko, ez dakit azkenean egin zen, zertan dagoen hori, ze hori izan daiteke behar bada, foro aman komun bat gauza hauetaz hitz egiteko, ez da? Nik uste dut irakurri, kultura auzolanean txostena irakurritak kontemplatzen dela foro bat, non kultur sistema osoko partaideek lekua aukiko luketen, ez? Geuketik gauza bera proposatzen, geuk egitasmotik gauza bera proposatzen da, igual, ez dakien jentearentzako, hori, lehen esan dudan bezala, gabezia batetik sortu zen, deialdi zabal bat egin zen, etzen inor baztertu, eta dei egin zitzaion, lehen esan dudan bezala, sortzaileari, antolatzaileera guztietakoei, kasetariei, kultur kasetariei, hezkuntza arloko eragilei eta salei. Eta bildu ginenak. Baina berez, behintzat, deialdia izan zen ezin zabalagoa. Etzen joan nahi izan etzuena. Beste guztia kan egon ginen. Uste dut, frogatu genuela, 2 bileratan, neurrien egitasmo bat atera daitekela. Zergatik, bertara bildu ginenak, ginelako
bizitza osoa iaia kulturgintzan ari garenak, ez? Edo kulturgintzak behintzat bizi gaituenak. Beraz, ez ginen zerotik azten, ez? Atzetik bageneukan esperientzia bat, egunerokotasun bat, oso diferentea, idazle ez profesionaletatik, antolatzaile profesionaletara, teknikarietara, edo saleetara, oso esperientzia diferentea. Baina, erakusten zuena, kulturaren, kultur sistema osorik. Eta argi geratu zena zen, ezin dugula bestela ulertu. Hau da, egon daitezke kulturretxeak herri guztietan, baina utzik daude. Egon daitezke antzerki talde profesionalak oso ondo daudenak profesionalki eta diruz, eta ez daukate publikorik. Zergatik ez daukate publikorik. Zergatik jentea ez da antzerkietara joaten. Zergatik debaldi izan da jentea ez da plateroenara joaten. Zergatik 3 euroko kontzertu batera joan barik jenteak nahiago du pipa jaten egon plazan. Uste dut ikerketa edo azterketa konpartitu behar dugu kultur sistema osatzen dugun guztion artean. Hau da, sortzailea jakin behar du antolatzaile batek ze egoeratan lan egiten duen, lan militante egiten duen, bolondrez egiten duen, azpiegitura nahikorik duen, ez duen, antolatzailea jakin behar du sortzaileak ze behar izan dituen, antolatzailea jakin behar du, euki behar du kazetariekiko ez zerbitzuzko harreman baizik eta bidelagun harreman bat, esan ez, nik nire lana zabaltzeko zure laguntza behar dut, ezinbestekoa da, nola egingo dugu elkarrekin, zu kultur kazetaria zara eta ni sortzailea naiz, nola egiten dugu elkarrekin gure kultura zabaltzeko, horregon behar da. Foro horiek, uste dut oso posiblea direla, gaur egun herrietan badaude kulturbilguneak, esperientzia oso aberasgarria daude, Azpeiti, Zarautz, Astra, guk Larrabetzun badaukagu, beste herri askotan, eta orain ez dakizkidan beste hainbat herritan, eta hor biltzen dira, herrietan kulturgintzan ari direnak, eta adostu egiten dute guztien artean. Herri bezala zer behar dugu herri honetan? Zer indartu behar dugu? Zer daukagu? Zer baliabide daukagu? Zer egiteko pres gaude, diruaren truke edo lan militantearen bitartez? Oso posiblea dira, oso egingarria dira, ez? Eta guk, horrela planteatzen genuen. Eta 2 bilera eduki genituen, eta, guk gure jarrera hori bai, aipatu genuen, ez? Gure jarrera esan gu hemen gaude eta erakunde publikoak hor daude, ez? Ez, erakunde publikoak kultur sistemaren parte oso garrantzitsua dira. Ez? Eta orduan ezin ditugu horma bezala hartu. Ez dira etxaiak. Kultur sisteman beste parte bat dira, ezinbestekoa dira. Eta orduan guretzat bide laguna dira. Jaurlaritza den bezala, baina jaurlaritza da bat, beste dira udalak, beste dira mankomunitateak, foru aldundiak, Nafarroako gobernua, Garaziko udala, Mauleko udala eta Baionako udala, eta Akitaniako hori, eta Euskal Kultur Erakundea, eta, hori da Euskal Kultur Sistema. Euskal Herrian denok osatzen dugu kultur sistema bat, ez? Uste dut, egin beharko genukela ahalegin bat, aukeratu gabe, deialdi zabala eginda, az gaitezen, eztabaidatzen. Ikus dezagun nola dagoen gure kultura gaur egun, ikus dezagun ze behar izan duen, eta ikus dezagun horri nola erantzuten diogun. Eta bainatek esan duen moduan, era natural baten, kritikatzen, ikuspuntu oso diferenteak eukiko ditugu, realidade oso diferenteak ditugulako. Baina gaientzen baldin bazaigu herri ikuspegi hori, bakoitzak bere zilborrari igual aputxoak gitxitxuago begiratuko dio, eta orduan tortikuliza ere gutxiagotu egingo zaigu, igual, begietara begiratzen hasiko gara ere, bai, guk uste gu behintzat hori posible badela. Nik egia da hortan, geuki jarraipena eginda, iruditzen zait, oinarrian ezinbesteko balio batzuk badaudela, onartzen dizut gutasunak zalantzak sortzen dizkidala, hasieran adierazi dudan moduan, gu hori zehazki nor garen eta noraino iristen garen, deialdiak eurak ikusita, eta gero jarraituta lanak, uste dut ezinbesteko oinarria bazegoela edo hasiera, baina zalantzak dauzkat aurrera nola egiten duen gutasun horrek eta nola definitzen den zehazki, eta ertzetara, nik aipatzen nituen ertzetara bueltatuta, igual, zehatz jota, baina geuken zerrendan bilatuta zenbat bideojoko enpresa agertu ziren eta egon ziren,
edo industria sortzailetatik hurbilago, egituratik hurbilago dauden horiek zenbat parte hartu dezaketen zalantzak sortzen zaizkit. Nire ustez, ezinbestekoa da foro hori sortzea, baina oso zaila ikusten dut mai baten bueltan ikustea eserita dantza elkarteak, bertso eskolak, kultur bilguneak, zinegileak, produktorak, kazetariak, hau da, horrek antolakuntza bat, nolabaiteko plan bat behar du. Badaude ezinbesteko premia batzuk, nik uste dut geukek egindako prozesuan oso garbi islatzen direla eta esan dezagun oinarrizko batzuk direla, baina hortik aurrera, ez dakit, definitu beharra dago, berriz diote, gure kultura esaten dugun horretan, nik neu behintzat aleginak egiten ditut, eta igual gehiago, orain, kulturaren kudeaketako oraingo lanean asko tokatu zait Europan gauzak nola dauden ikustea, eta Europan kultura 4 arlotan bereizten da oso garbi. Esate dute, kultura dela artea eta identitatea, eta identitatean oinarritzen dira, eta orduan, kultura da nortasuna, sorkuntza, ondarea, bai, iragana, etorkizuna lotzeko atal oso bat lantzen da, eta hor daude museo izan hainbat ekimen, ez? Beste bat da, kultura gizartean, eta horrek esan nahi du gizarte mugimendu, herritarren implikazio, borondatezko lana nolabait hor sartu liteke, baina gustatuko litzaidak egia esan aipatu dugun ezkero besteetan sartzea ere. Borondatezko lana adibidez gaur egun herri erakunde publikoekin edo herri erakundeekin egitea Euskal Herrian uste baino zailagoa da lege mugengatik. Kultura eta hezkuntza zer esanik ez, eta hor egon daiteke gakoa audientzien kaptazio eta hezkuntzarako, gure herriak, eta hor gu hori esaten dudanean, nik uste dudana esango dut, oso prozesu sortzaile interesgarriak ditu, baina oraindik ere oso eskaparateko sorkuntza batean bizi da. Ze kulturretxeak ditugu, baina gehienek edukiko dute eszenatoki bat. Eta eszenatoki horretan aulki batzuk, eta igorle bat, eta hartzaile bat. Eta kultura jaso egiten da, eta ulertzen dena da oso eventotan oinarritutako kultura bat, bai? Guk esaterako Donostian askotan planteatzen gure proiektuaren ezinbesteko parte bat dena da, badago Kursala, badago Victoria Eugenia, badaude leku batzuk non hemen bezala jendea etorri egingo den, esere egingo da, eta besteek egiten dutena jasoko dute. Hori fabrika bihurtu beharra dago, hori eraldatu beharra dago, eta lortzen baldin badugu emaitza beharrean prozesua azaltzea eta hezkuntzan, kurrikulum artistikoan sartzea, mediazioa adibidez existitu ez den gauzatako bat, txertatzea kulturgileen lan egiteko moduan, igual fidelizatu egingo dira audientzian daudenak, eta beti ere ulertuta entzule edo hartzaileen garapen horretan gertatu daiteken edo gertatu beharko litzateken gauza ederrena dela hartzailea bihurtzea iaia gai horretako profesionala, bai? Beti ere norberaren esku utzita hori eta azkenik Europako horretan gauza esan ditu delako eta da identitatea, gizartea, hezkuntza eta enplegua. Eta igual kasu honetan da Europak ekonomia sortzailearen ikuspegi horretan esaten du, eta honek gainera balio du lana sortzeko eta dirua sortzeko eta nolabait lurraldeekiko lotura horretan. Baina lau esparru horiek ez dakit mai baten bueltan esertzen diren. Hor benetan zalantzak dauzkat irudikatzeko. Uste dut askoren premiak berdinak direla, abia puntu oso berdinean egon daitezkela, baina aurrera begira ez dakit ikusten dudan bideragarri, egingarri. Nik gauza bat argitu nahiko nuke geukekiko harremanean. Guk hasieratik esan genion geukeko jendeari hitz egiteko prest geundela, eta interesa handia genuela. Jendea kultur kezkagatik muitzen balin bada, biltzen balin bada mai baten inguruan, asamblea batean, eta kulturaren ikuspegi guztietatik hori beti da interesgarria. Nik uste hori herriz-herri egiteak badula balore oso berezi bat, ze hor bai gauzak oso eraginkor egin ditezkela eta oso zehatz egin ditekela lana, baina ikuspegi, herri ikuspegi oso batean eta planteatzen denean, nik uste eragozpenak baditula. Eta eragozpen horiek niretzako labur bilduz bidia, bata. Nik uste geuke planteatzen zuna zen, iritsi da azkenian, krisia dala medio eta bar, iritsi gera danak elkarrekin eseritzera, eta abia dezagun erakundeekiko
solas edo izketa edo negoziazio zera bat. Lehenagotik ez denin izbariz bezala. Eta hori ez da egia. Eta gainera, geukeko jende bat hortzen zegunean bileretar, eren egun ginean da zuekin. Antzerkiko jendea bat, antzerkiren inguruko erakundeekin. Eta beste bat musikaria, baina oindala hilabete ongea, eta oindala 2 hilabete, eta oindala 3 hilabete, eta oindala 4 hilabete. Egon ez geanik ez dago esateik. Hain zuzen gu, kultura auzolanarekin planteatu genuen zen, pixkat kontrako bidea eta helburua eraginkortasuna zen. Esan nahi dut, 2003an edo izango zen, sortu zen kulturaren euskal plan aura. Ni tarteko izan nintzen, kultur gintzan nebilalako, eta ginen jende bat, genuna inor ordezkatzen, baina deitzen gintuzten, eta nik egia esan da, nik persona bezala bukatu nuen, agortuta, lertuta, induztitzen nekagarri, izugarri nekagarria. Baina egia da, horrek sortu zitula, zenbait eragin oso positibo. Eta Jaurlaritzan sartuta ikusiet, benetan horrek intzula aldaketa bat. Geroztik, zenbait eta zenbait alorretan, sektoreekiko harremana askoz zuzenagoa da, askoz erabakiagoa eta askoz zehaztuagoa dago, eta askoz garbiago dago ze obligazio ditu Jaurlaritzak berak sektorearekiko eta sektoreak esaten duenarekiko. Baina horrek izan du, bere epea, iraundu 2 legealditan, gero sozialisten garaian aldatu zen izena, aldatu zen jendea, baina antzeko dinamika bazan, eta ikusten genuen arazoa hain zuzen zen, borondate zabalegia zuela, universalegia nola bete zen. Eta guk alrebez planteatu genuen, bildu gaite zen 20 gairen inguruan, eta bildu gaite zen 20 gai horietan zerikusi zuzena daukatenak. Saiatu gaite zen hau, ez konpontzen, baina bai aurrera pauso bat ematen. Antzerki egintzan, esate baterako, zegotzonak esaten zuen bezala, produktoreak, antzerki taldeek, antzerki obrak sarean jartzen dituztenak, exibidoreak, ez daude elkarrekin lotuak, finanziazioari buruz diputazioek eta Jaurlaritzak ez dute mai bat aman komunian gauzetaz hitz egiteko, inkomunikazioa edo eskoordinazioa izugarria dago handik, eta berdin, beste 20 puntutan. Alegia, guk nahi izan genuen zen, zehaztu dezagun 20 gauza zehatzetan, zertan egin denezaken aurrera, eta hortan zaiatu gaitezen fuerte lanian, eta fuerte da jendea lanian. Horrek ez du esan nahi galtzen dezunik ikuspegi zabalago bat, baina azten marin bagea, kulturaren konplejotasuna bere osoan ikusi nahian, lurraldetasuna bere osoan ikusi nahian, eta gainera Euskal Herria 7 lurraldeen osotasuna kontuan hartuta, eta horrek esan nahi du, egoera legal, administratibo, politiko diferentetan, askoz konplejoagoa. Eta gainera, hitzein dezagun, ez bakarrik eragileekin, ez bakarrik ekoizleekin, baitare, zaleekin, kazetariekin, nik uste planteamendu bezala oso gokia dela, baina oso egin gaitza. Eta gu eginkortasuna, egingarritasuna bilatzen genuen. Oain, badala plataforma bat, badala asamblea bat, horren inguruan, kezka horren inguruan bildu dana, jakin euki behar dugula, elkarrekin hitz egiteko mai bat, modu bat. Eta guk esaten geniena zen, guri etorri zaigun jendeak, geuketik etorri zaigun jendeak, badu gurekin harreman oso zuzen bat, bere alorretik. Geuk bezala, bestelako komunikazioa, bestelako harreman bat, nahi barin badezue, esploratu dezagun. Baina esan, eskatu zein dan geukek mundu hortan edo estruktura hortan daukan izate eta kokatze berezia. Zen nik uste egia dela, sektoreko planteamentuak mugatua dirala, eta aldortatik eskasa gerta ditezkela, baina oraindik ere, hori superatu egin behar dugula ez daukadudarik, baina oraindik ere badira gauzasko oso espezifikoa direnak alorrez alor, eta horiek landu egin behar direnak musikako jendearekin, antzerkiko jendearekin, literaturako jendearekin. Ikuspegi hori ez da galdu behar, baina eraginkor izan ebarin badegu, eta egingarriak egin ebarin baditugu egiten ditugun urratsak, nik uste segitu behar dela harreman zuzen hortan. Orduan, azkenian, laburbilduz, batetik, kulturgileekiko harremana erakundetatik eta Jaurlaritzatik behintzat ez da sortu orain urtebete 2 urte geuk sortu zanean, askoz denagotik dator, eta oso garatua dago, honeako eta txarreako, eta horre ere kritik asko inditezke, dudarik gabe. Baina oso garatua dago, eta bestalde batetik, behiratu dezaiogun, ez bakarrik ikuspegi, zabal, orokor, eta osoari, behiratu dezaiogun baitare, alorrez alorreko eraginkortasunari. Uste hori importantea dela,
gauden egoera larritasun hori erantzuteko behar dialako baitare erabaki zehatzak. Nik hor, finanziazioan salto bat behar bada ematea lortuko litzateke aipatu da, ez? Kulturako aurrekontuak beti murritzagoak izaten direla gobernu baten beste sail askorekin, edo gobernu esaten duanean, udal edo dena delako. Planteatzen zen geuken ere ideia bezala da, nik beste nunbait erantzun izan dut kultur industrien klasterrak, arloz-arlokoak behar bada, bat bakarra maila horretan ja industriatik bideratzeko ere horren finanziazioa. Zagit ideia hori zer moduz ikusten duzuen, beste herrialde batzutan funtzionatzen dute horrelako ereduek? Momentu honetan klasterrak bi daude kulturarekin harremana dutenak, bata klasterra da eta bestea preklaster bada. Hori klasterra izatera iritsi ez dena. Hizkuntzen inguruko preklaster bat badago, eta gero klaster bat badago ikusentzunezkoetan. Egia da, horre badagola, eta nik uste beharrezkoa dela, hausnarketa hori, nola antolatu, nola berrikusi klasteraren ikuspegi hori. Eta behar bada, edo ikusentzunezkoarena indartuz, edo industria kultural eta kreatibo guztien klaster bakarra eginez. Jende bat da, horren inguruan hausnarketan, ez da etorriko bere alakoan, baina nik gauza bat argitu nahiko nuke, galdera ikusi nunien harritu ninduna. Klasterra da industria zailak daukan formula bat, lan egiteko modu bat, erraminta bat nolabait. Klaster bihurtzeak esan nahi du zure buru ikusten dezula klaster baten barruan eta klaster baten dinamikan. Esaten danean, bihur gaitezen klaster bat hartara industriatik dirua jasoko dugulako, ikustetik ikuspegi hori erresegia dela. Ez digute emango dirua klaster bihurtu gehalako. Klaster bihurtzen baldin bagea, klaster moduan lan egin beharko dugu, eta hor, izango dira aukerak diru bat jasotzeko klaster lana egin alizateko. Eta klaster lan batian, sekula ez da dirurik ematen produziorako, kulturan bai. Eta nik uste segitu behar dugula dirua ematen. Durangoko azokan jaurlaritzak badu zerikusi finantziero bat azoka berari diru bat zehatuz, baina baita ere azokan mugitzen den guztiaren produzioa lagunduz. Hori, industriatik ez da egiten, baina ez da egiten ez kulturan eta ez beste gauzetan. Beste lako horreztasun batzuk ematen zizkie. Ikusi beharko da, pixu aldetik, enpresa horiek baduten nahikoa pixu eta nahikoa gihar nolabait klasterizatzeko, elkarrekin klaster bat bihurtzeak onura ekarriko dien edo ez dien, eta nik uste klasterizazio prozesu hori egingo balitz, batzuk interesa izango luketela eta beste batzuk ez luketela izango, eta gaina ez da txarra. Batzuri ongi etorriko zaie eta beste ez. Eta nik uste hor oso fin ibili behar degula bereizten batzuri interesatzen zaiela eta beste ez. Eta nik uste analizio horietan, hasi gea pixka bat hori lantzen, laizteratako dia lehenengo azterketa batzuk, baina lehenengo mapa hori ere ikusi behar dugula. Zer nahi dut. Momentu entarratzen balin badezu, kulturaren ikuspegia, pixka xabik esaten zuen, esparru zabal hortan, industria kulturalak, kultura bera, kultur sortzailea, kultur industriak eta kultura industria kreatiboak edo sorme zeak. Horietan akartzen balin badituzu, numero potoloak ematen hasten da Euskal Herrian. Enpresien euneko bederatzia edo alorrotakoa dira, enpleguaren euneko 8 edo, ez da txoak eria. Baina, horren barruan, numeroak oso gaotikoak dira. Eta horra saltzen da esate baterako autonomo asko da, hola. Eta horrek esan nahi du, enpresa horiek autonomoak enpresa bat geha, ni autonomo izan ez beti, ez daukagula giharrik, ez daukagula indarrik, ez daukagula pixurik, zenbait eta zenbait prozesutan sartu alizateko. Eta nik analista horri, intzitera ditu ginean esaten, nola egin behar dugu bereizteko hor bi alor daudela. Bata da, bere burua autonomotzat ikusten duna, eta bere lana autonomo bezala lan egin nahi duna, bere burua, eta kaso bi edo iruren artean enpresa bat dianak, esate baterako artean artista bat, edo musikari bat, eta horiek segitu nahi dute autonomo izaten, ez dutelako inoren menpego nahi, bere zailtasun guztiekin, eta zenbat eta zenbat jende dan, momentu honetan autonomoa, orain arte langile zianak, enplegatu zianak, eta kalera boteak izan dianak, krisiaren ondorioz, eta beraz sortu da alako autonomo jende bat ez da autonomoa. Autonomoa da bere segura pagatzeko orduan, beste guztian ez da autonomoa. Eta hori falsua da. Eta behar bada berezien berko genuke artesaua eta autonomoa eta langile externalizatua. Gauzak ondo ikusalizateko. Eta enpresen mailan ere ikusi beharko genuke, ze enpresa dian txikiak eta txikiak izaten nahi duten, txikiak izaten jarraitu nahi duten, eta nolabait ere elektroi libre moduan funtzionatzen duten, eta zeintzuk bildu nahi duten, bildu ditezken eta jun ditezken klasterizazio prozesu batea.
Nik uste hortaz hitz egin behar degula, eta Europako marko zabal bat badago, interesgarria batetik, arriskutsua bestetik, Europa kreatiba esaten dioten hori, eta hor, esaten den lehenengotako gauza bada, ez dela kontua ia kultur industriak eta industria kreatiboak nori dagozkion kulturari edo industria sailari, baizik eta nola lan egin behar den hortan kultura sailetatik, industria sailetatik eta ogasun sailetatik. Eta hori dago gauza bat, handik herri hontan, eta oroar gure inguruan, Europako hegoaldean garatu gabe daukaguna. Orduan, klasterizazioarena nik uste bide importantea dela eta zabaldu egin beharko lukela. Industria kulturalak bateratu egin beharko liratekela klaster hortan. Ez industria kultural guztiak, ez kulturaren eragile guztiak, denek ez dutelako bokazio hori. Baina klasterizatzen bali mazea ez da beste lehiatila batea juteko eta esateko, aizu, ni klaster nahi zemaiazu dirua. Kulturaren ematen diatena bezala, baino ez dizute emango berdin, beste modu bat emango dizute. Prez gaude hortarako, prez gaude esamin hori pasatzeko. Azkenean, zu presentatzen zeat, esatezu, aizu, nik betetzen ditut hor ematen diran baldintzak zera egiteko, diru bat jasotzeko. Eta nik uste hor lankidetzan segitu behar dugula, eta hortan nahi jaurlaritzatik, esate baterako, zertarako, zergatik, eta ona alda, kultur enpresei ematea mailegu sistema bat kultur enpresentzako bakarri dana, eta babes politika bat pyme eta mikropymeak diralako, ez nola egin, oroar jaurlaritzak pymeentzako eta mikropymeentzako dauzkan babes edo laguntza edo sustapen politiketan kapitualizateko. Eta hor, deno jarri behar ditugu betaurrekoak. Kulturan gauden jendeak ikusteko zer eskatzen zaigun, zergatik eskatzen zaigun, eta pres gauden eskaera horri aurre egiteko, eta nolabait ere hori aztertzen dutenak ikusteko zein dan hor datorren jendearen berezitasuna eta zein da jende horrek dakarren aberastasuna. Ejemplo bat jarrita, orain gutxi bilera batean hortaz eginala, espriko batek esaten zigun, hortaz eginan, orain 15 urte, hori burura ekartzen dit, orain 15 urte, esan zigutela, hemen garatu behar da eta bultzatu behar da, eta eman bertzaio babesa handia, bio, inguruko, industria eta eragilei. Guretzako gauza erabat berria eta erabat gu galdu iten ginen hor. Gu taladrinako jendea gea, taladrinakin neututako jendea gea. Jarri behar izan zituzten betaurreko berezi batzuk, entenditzeko ze izan gertatzen bio industria horietan. Eta orain, tokatzen zaie baita ere, betaurreko batzuk jartzea bereziak ikusteko ze gertatzen nahi da ze onura eta ze onura ekonomiko, ze baiek ekonomiatik egitea begira, ekarri lezaken industria kulturalak Euskal Herrian. Baina guk ere kulturatik jarri behar ditugu betaurreko berezi batzuk esamin horietara presentatzeko. Orduan, klasterra bai, baino ez hori diru iturri bat izango dalako. Eta gero beste galdera bat hortze hona, eta ez dakik gero izango dugun da, ia klaster hori hizkuntzaren arabera definitua izan liteken, edo ez, hori beste kontu bat da, ez. Mikrofonoa zabalduko dugu, nahi duenak galderak egin ditzan. Berba, hizkuntzaren puntu horri heldu diezaiokegu, gotzonek hitza eskatzen du, beraz. Bai. Iruditzen zait zuek egin dituzuen bi ekarpen horiek kabitzen direla geukek egiten duen planteamentuan eta nik egiten dudan foro horren planteamentuan. Zuk esan duzun guzti hori horra saldu beharko zenuke, eta Joseanek ere bai. Orduan, zuk daukasun ikuspuntua hori guztia horra saldu behar duzu. Eta horra saldu behar diezu hor parte hartu nahi duten guztiei. Hau ez litzateke egongo, gaur egun dagoen bezala, Durangoko azoka, duela 49 urte, Aeliz portale batean, lauk abiarazi espazuten, lauk lehenengo, 5, 6, 7, 8, 1.000 gaur egun. Ulertzen? Egin gaitza, egin gabe, probatu gabe, egin gaitza. Kultura zeu zer bada sormena dela iruditzen zait, ez? Eta ez daukagu ezer galtzeko. Eta gero, iruditzen zait, ezin dugula hartu erakunde bat, eta beste guztio joan horrengana, tratuan. Eta gu joango gara, aparte, iruditzen zait, jaurlaritza dala bat, eta lehen esan dudan bezala, Nafarroko gobernua da beste bat, Akitaniakoa beste bat, udaletxea dira beste bat, kultur sistema hori baino asko zabalagoa da. Eta oraindik, uste dut, ez dugula hitz egin, eta ez dugula adostu guztion artean, motorean horri izan behar den. Ez dugu adostu. Hori ez dugu hitz egin. Jar gaitezen eta esan dezagun. Jaurlaritzak izan behar du? Bale, de acuerdo, danok esango dugu. Baina hori ez dugu egin. Oraindik. Ez? Ez dugu egin. Holako gauzak ez ditugu egin. Herri honetan. Egin gaitza, niri oso egingarria iruditzen zait. Geuken bileretatik 200 lagun pasa ziren,
eta 20 egitasmo daude, Jaurlaritzak beste 20 proposatzen ditu. Bueno, erkatu ditzagun, eta hor foro bi horietan parte hartu ez duen beste jente bati gonbidapena egin, eta beraiek ere esan dezatela beraientzat zer den lehentasunezkoa, eta adostu dezagun denon artean. Egin gaitza? Ez zait iruditzen inondik inora egin gaitza denik. Artikulatu egin behar da, adostu dezagun nola artikulatzen den hori. Euskaran badago kontseilu bat, zeratik ez kulturan, barne hartuko lituzkena erakunde publikoak ere bai. Zeratik ez? Adibidez, kontseilu hitzak daukan eraginaren gatik. Aldatu dezagun izena, nahi duzuna. Maia, zutondoa edo nahi duzuna. Iradokitzen duzuna da benetako partaidetza bat eta ez aholkularitza. Eso es nik egia esan, antolatu behar balden hori baldin bada aholkularitzarako are zalantza handiagoak planteatzen dizkizut. Besterik da, aipatzen didazun horretan, argi dago sortzen diren foroetan, zuk oso esan duzu, parte hartzen du, nahi duenak, alduenak esango nuke nik ere, 2 bilera egin dira, 2 egun, 2 momentu puntual, ez? Nolabait esateko, eta herriaren izenea hitz egiteko utzi duzu, eta errespetu guztiarekin, esaten, aukera emateak aski askotan ez du esan nahikoa denik. Nire ustez hala da, baina prozesu luzeago bat behar du benetan hala izan dadin, eta urratsak oinarrizkoak ezinbestekoak iruditzen zaizkit, eta zu planteatzen... 59 urte, zen. Bai, hori da, eta norbaitek abiatu behar ditu gauzak, baina konparazioak ere ez dira beti berdinak. Besteak beste, ez adibidez planteatuko niztuke, eta galderari heldu aldiogu hizkuntzaren gutasunean hizkuntzen tratamendua nola egiten da. Hemen, zuk aipatzen duzun honetan, ez da bai da gai da. Azken batean, non amaitzen da euskal literatura eta non hasten da erdal literatura euskalduna. Nik badagin liburu zain batentzat hori oso erraz erabakitzen dela. Euskarazko literatura da, euskaraz idazten dena, punto. Baina ez da bai da hori ere sortu beharko da. Nik uste dut, bidea egon badagoela nik nahita hitzak saiatzen naiz lantzen eta egin gaitza baino nik zaila ikusten dudala egingarri eta klusterrarenari erantzun nahian ere euskal kluster bat nik uste dut egin daitekela kontua da, klaro, industria sortzaileak, klusterrak eta ematen du terminologia berri bat sortzen dugula aro berri batean gaudelako, baina pedagogia pixkat edo behintzat nik neukereala behar izan nuelako klusterretan industria sortzaileak eratzen direnean eta kontzeptuan nolabait hainbat definizio ditu, baina UNESCO planteatzen duena 2006-tik hartuta ja formazio profesionala izango data, baina 2006-tik abiatuta industria sortzaile tradiziozkoak eta ez tradiziozkoak bereizten dira. Tradiziozkoetan daude publikazioak, zinemagintza, arte eszenikoak, arkitektura eta ez tradiziozkoetan daude softwareak, bideojokoak, IG, eta 2 esparru horiek. Nik hortik jotzen nuen nolabait esateko hau da. Euskal industria sortzaileen kluster bat baino, nire oso ondo iruditzen zait, baina adibidez hor, Xabi Paia Algortako bertsolari eskolako kide izan den horrek planteatzen duena da, bai, eta ni ere kulturako parte naiz, baina nola helduko naiz horretan ere leku bat izatera. Eta zertan bat egiten dugun, nik badakit zertan bat egin dezakegun euskal kultura jakin baten alde egiten duen bideojoko sortzaile batek eta bertso eskola batek, baina ez dugu ezinbestean elkarrekin lan egin behar. Eta are gehiago, Euskal Herrian bizi gaitezke biak. Horregatik benetan iruditzen zait, horregatik esaten nuen, nik ez dut esan egin gaitza denik, ze hain zuzen ere, egiteko modurik onena da, ezinezkoa ematen duena, horra bideratu eta jarraitzea. Baina bai zalantza hauek planteatzea, erantzun horiek iruditzen zaidalako ematen dituztela aurrera pausoak. Eta hori artikulatu beharko da, berizti egin beharko dira gauza hauek. Eta gertatuko da Euskal Kluster batek, industria sortzaile batzuetan, Joseanek esaten zuenaren hildotik, igual arkitekturan ez daukala aparteko indarri, baina arte eszenikoetan izugarria daukala. Edo egia da, nolabaiteko aurrera pauso hori dago, kontua da. Ez dakit non hortik hotzen nuen modu asambleario, baina dena dela, isiltzen naiz, edo estela segituko dut, hizkuntzaren gaia iruditzen zait ezinbesteko eztabaida gai bat. Klusterra hizkuntzarekin lotzen balin bada, berezin eko nituzke bi gauza. Nik uste bada hola eta aspaldi edala eskaera garbi bat egiten eta teorizazio bat baita ere,
euskarazko jardunak oroar, eta euskarazko kultur jardunak behar duela alako trinkotasun bat, eta alako bateratasun bat, eta alako gorpuztasun bat, nolabait, sointasun bat. Eta hori nik uste zintzaiola uko egin, importantea dela hori. Baina ez uste hortarako klasterra danik formarik egokiena. Berriz ere esan nahi nuke, klasterra formato nolabait esan modu edo lanabez industriatarako bideratutako, sortutako lanabez bada. Eta industria edo garapen ekonomikorako sailak ikudeatzen duna. Horrez daudenak ez dira kultura eragileak, ez dira kulturgileak, ez dira sortzaileak, bezik eta industriak. Euskal kultur industria. Hartzen baditugu sortzaileak, asko eta asko dira, eta asko eta asko oso importanteak euskara utzian dihardutenak. Erakundeak hartzen baditugu baita ere, badira batzuk euskara utzian dihardutenak. Enpresak hartzen baditugu oso gutxi dira euskara utzian ibiltzen direnak. Hemen dauden produktora ekoizpen etxe gehientsuak, ez danak, baina gehientsuak euskaraz eta erderaz egiten dute. Liburuak euskaraz argitaratzen dituzte batez ere, baina erderazkoak ere argitaratzen dituzte. Musikan baita ere, ez denak, berriro diote, baina asko eta asko bai. Zinean berdin gertatzen da. Eta ikusgarritasunari buruz eta agerikotasunari buruz ari geanean, ez nuke astuta utzi nahi, ze importante izan den, Loreak bezalako film batek, edo Lasata Zabalak, izan duten agerikotasuna, izan duten eskaparatea Donostiko Zinemaldian egoteagatik. Alegia, besteak dauden lekuan egoteagatik eta besteak pasa berituzten filtro guztia pasa dituztelako daude. Eta horrek ematen du, sinesgarritasun bat eta agerikotasun bat oso importantea dena. Baina klasteren asuntoa bueltatuta. Nik uste klaster formak enpresak hartzen balin baditu, galdetu beharko genukela, zen badiran gure herrian euskara utzian diharduten enpresak. Eta esate baterako ez bakarri musikan, antzerkian, euneko, ez da gitu, antxe datuak esango, baino euneko 70% izan liteke euskaraz eta erderaz ekoizten dutena. Horren inguruan debate ingerezake luze eta sakon, baino errealitate bat hori da. Eta produktorak, zine produktorak egite dituzte filmak euskaraz, egite dituzte erderaz. Batzuk euskaraz bakarrik egite dituzte oso gutxi, baino gehienak jaitz jarduten dute bi alorretan. Edizioan berdin. Orduan, ez dakit batetik posible izango litzaken enpresa horiek bi adar sortzea oso garbi bereziak bata euskaraz egiten diteko jardunean da beste erderaz eta berezi, eta hori nola klasterizatu diteken ez dakit oso ondo. Eta bestalde batetik, nik uste aztertu ere egin beharko litzakela, ia hori onuragarri zaigun, esan nahi dut. Niri gustatuko litzateke eta gustatzen zait jendeari izatea, etzazu irakurri Arkaitz Kano euskera maite dezuelako. Literatura gustatzen zaizu, literaturako gustuko dezu, benetako literatura, esfuerzo bat eskatzen duna gustuko dezu, irakurritu izte. Baina ez euskeraren ez dakit zergatik. Edo irakurri, ez dakit, Sarrionen diaren poemak. Edo irakurri, ez dakit, gaur egun daukagun eozein liburu, ez danak, baina gehienak, irakurri ditezke literaturatik. Eta ikusi Loreak, eta ikusi Lasata Zabala, eta egin dezagun, hitz egin dezagun zineaz, hitz egin liteke zineaz. Eta gainerako beste gogoeta batzu ingo ditugu, hizkuntzari buruz, eta interpretazioari buruz, eta gauza askori buruz. Eta euskeratik bakarrik ditezkenak, baina hitz egin dezagun zinea balira bezala zinea dialako. Berdin antzerki gintzan eta berdin musikan. Orduan, bereiztea kulturgintzatik euskarazko kultura, eta esatea ez, esparru aparteko batean gaude, nik uste horrek ekarretzen gaitula, orain dela urte askotako egoera batean un kultura zegoen, eta gero zegoen euskal kultura. Nik uste ez, unibertsitatean da ziginean, eta ni zarretakoa naiz, hemen gaudenen artean zarretakoa, eta beste batzuk ere guatuko dira, bazeon kultur, egoten zian, kultur taldeak, kultura antolatzen zuteak, da ginean, gero euskal kulturakoak. Eta bete ginean, adjetiboa zeukatenak. Gu kultura egiten nahi gara, eta askotan, beste hori baino interesantagoa izan litekena, eta dana. Ez gaitezen guk, ez dezagun gure burua apartatu hildo hortatik. Hildo hortatik nik uste, trinkotasunean irabazi liteken horrek, ze kalte dakarren terreno bat abandonatu iten dezulako. Baina klasterari buruz balin bagean, nik uste klasterrak hori definitu behar dela industriaren ikuspegietatik eta analizi bat egitetik zorrotz, zein dan gaur egun gure industria kulturaren egoera eta jarduna. Galderari bada, publikoaren artean, bai, Nik hausnarketa bat partekatu nahiko nuke, eta entzuten izuen bitartean etortzen zitzaidan ere hezkuntza, ez?
iruditzen zait hiritar moduan eta talde moduan gehien bat hezkuntzak nik uste dut nire ikuspegitik, hezkuntzak eragin dizkigun edo modelu eskolarrak eragin dizkigun zauriak badauzkagula sorkuntzan islatzen dianak zuzenean, eta nik esaten dut orduan sorkuntzan islatzen badia, kulturan islatzen dia ez, eta nik uste dut hemen mahai gainean jartzen ari garen erronka guzti horiek behar dutela beste kultura bat, beste ohitura batzuk eta beste sorkuntza kolektiborako ere beste ohitura batzuk, ez? Eta nolabait beharra sentitzen dut onartzeko ze ohiturak dauzkagun, elkarrekin gaudenean gehiago kompetentziatik edo ulertzeko batek egiten du lana, besteak egiten du lana, eta nik uste dut badala garaia pausu bat emateko eta elkar entzuteko, aurre iritziei aurre egin eta ikusi amankomunean dauzkagun gaiak zeintzuk diren eta sorkuntza kolektibo horri eutsi, ez? Gaur hemen ikusten ditudan ume guztiekin pentsatzen nabil denbora guztia, ez? Eta beraien lekuan saiatzen jartzen naiz eta pentsatzen du, ume bat egongo balitz hemen, zuei entzuten, esango luketa zergatik ez dia galdera bat botako nizuek orain, ez? Nola elkar lagundu edo zer egingo zenukete bakoitzak bota ditun erronka hoiei bere lekutik erantzuteko, ez? Eta nik uste dut hor traba asko dauzkagula eta onartu behar ditugula traba hoiek zintzotasunez eta naturaltasunez eta moduak jarri, ez? Horri ekiteko, baino uste dut herri moduan ere ohitura asko daukagula beti ideiak kontran onartzeko eta bueno, ni pertsonalki pixka bat nekatuta ere hortaz. Esan duzunaen arira, hainbaten lan egiteko modu galdatu eta horretara erronka eta sasoi barrietara egokitzeko prestutasun aukin eta zabaltasun aukin, ez da? Kuplatorenean urte bidara mantzagu gogoetan. Guretzako kultura egitasmoa benetako behar izanetara egokituta egotea konstante bat izan da. Beti 10 urteotan. Akaso, beti ez dugu asmatu, hori badakigu, hori autokritika ere egiten dugu, baina 10. urte horrenarekin gogoeta sakon bat egin dugu. Unibertsitateko, Euskal Herriko Unibertsitateko parte hartuz gradun ondokoaren laguntasunarekin ariketa bat egin genuen, ezta? Eta ahalegindu gara Durangaldeko sortzaile eta kolektiboekin amankomunean jartzen zeintzuk izan behar diren Plateorenaren eginkizunak eta lanmoldeak. Eta gainera egin du gariketa zintzo bat eta belarriak ondo zabalik eukita eta begiak. Eta eskatzen zitzaizun gauzetako bat zen kudeak eta parte hartzaileagoa izatea. Eta egin dugu. Oda, momentu honetan 3 lanlerro dauzkagu, herritarrak daude antolatuta lanlerro horietan, batzuk komunikazio taldean daude antolatuta, proiektu osoaren transmisioaz eta bertan egiten diren ikuskizunen komunikazioaz arduratzen da talde hori, beste talde bat programazioaz arduratzen da, eta beste talde bat sustapenaz arduratzen da. Eta hori, herritar bolondrezek osatutako taldeak dira. Eta lehen zuk esan duzunaen arira, bolondrezak aipatzen ditugunean guk harrotasun osoz aipatzen ditugu, Esan dute, Plateorena martxan jarri bada, bolondrezak gaitik izan da. Gertatzen dena gurean, bolondrez baten lekuan bi daudela, bolondatezko lan egiteaz aparte dirua jarri behar dela, eta dirutza jarri behar direla. Baina, bueno, hori da gure egitura, eta gugu hori harrotasunez diogu, zuzendaritza batzordea ere, bolondrez osatuta dago, eta hori da gure baloretako bat, ezta? Eta honek, hau lotu nahi dut beste kontu batekin, hemen ari gara, ez dakit industria bat, gai bat zelan antolatu eztabaidatzen hartzailerik ez daukagunean. Gero eta hartzaile gehiago paso egiten dutenean, ez da? Nik uste dut importante dela eta hezkuntzarekin eta lotuta, hezkuntza akademikotik kanpo gainera, lortu behar dugula modu batera edo bestera pertsonen aizialdia kulturarekin lotzen, ez da? Ez dugu zetan kultura bereak izan, publikatzen den guztia konsumitu, eta baina kulturak sortu behar dugu grina. Hori lortu egin behar dugu gutxinez, ez da? Plateronean daukagun esperientzia ez dakit egokia den edo ez, baina guretzako importantea da, eta lortzen ari garena da, herritarrak
kultur proiektu baten implikatzea, eta herritarroiek kulturaren fase ezberdinetan parte hartzen dute. Batzuetan antolatzaileak dira, beste batzuetan hartzaileak dira, eta beste batzuetan parte hartzaileak dira. Eta modu batera edo bestera, zaletasuna sortzen ari garela somatzen dugu. Eta horiek dira gero aretoak beteko dituztenak. Eta lan horretan gabiltza momentu honetan. Eta gero gogoetan aipatu den beste gauza da, eta Xabik esan duenaren arira, lehen momenturen baten, kultur espazioak kasu askotan eukitzen duten bakarra eszenatoki bat dela. Gure gogoetan irten den beste kontuetakoa da, herritarrek eskatzen zuten eszenatoki bat baino gehiago eukiko zuen kultur espazio bat. Behar izan ezberdinetara egokitua. Eszenatoki bat ondo, baina areto txikiago bat behar da, ikastaroak egiteko, hitzaldiak egiteko, bilerak egiteko, eta mila gauzatarako. Eta hori ere badago gure agendan, ez da? Eta hori da herri erakundeei, konkretuki udalari eskatu digun beste kontuetako bat, ez da? Hor jarri ditugun ladrilloak ordaintzen lagundu mesedez, eta gero lagundu iguzu ladrillo gehitxo jartzen, espazio egokitu dezagun behar izan beharrietara. Eta zuk etxan duzu moduan, behar izan beharrietara egokitu, eta bide berriak lantzeariekin. Baina benetan okitu dezula, kulturaren erronkarik zailena eta politikoena nolabait, eta inork osondo nola ez bakarrik konpondu, nola aurregin ez dakiguna. Ez baita kultur edukiak hezkuntza kurrikulunetan sartzea. Hori da joera bat erok egiten duguna. Danak kargatzen dugu eskolako kurrikuluna, eta ezin gauzetarako, eta hori ezinezkoa bihurtzen da. Aldaketa batuen behar du kultura nola jasotzen den, nola transmititzen den, eta nola parte hartzen den kulturaren elaborazio hortan. Eta horrek esan nahiko luke eskolaren aldaketa oso sakon bat, gaur egun oso zaila dena bideratzen modu egingarria nolabait, baina nik uste erronka hori hor dagoela. Eta eraberian, badago beste gauza bat oso importantea, eta hor ez dakigu oso ondo nola jokatu, eta da, eta lehen ezaten genuen aro digitalaren eragina ez, aro digitalak gaur egun nagusiki ditu zenbait erramintak eta zenbait lanabesek eta telebista gaur egun ulertzen den bezala ulertuta eragiten nahi dian kalte, nolabait esan, ekosistemikoa ez. Zuk daukazunean, ohitutzen zeanean gauza batean gelditzen 30 segundu, minutu bat gehienez, eta daukazun erantzuteko kapazitatea da, atsegin zait, hori bakarrik balin bada, horrek kalteak sortzen ditu. Arretaren aldetik, sakontzearen aldetik, eta zure jarrera parte hartzailea zertara mugatzen den. Eta beste maila batean kontatuta, 0,3 telebista horiek eta sortu dianean, horrek sortzen duen kalte izugarria, zenbat umek gozaltzen duen 3 urtekin telebistaren aurrean, gure herrian, horrek sortzen duen kalte, baina erabatekoa hori ez dago sustraitua jendearen artean, eta badago jende asko Europan edena horren inguruan hausnaketak egiten, da zenaz hor dago kultura arazo nagusietako bat, eta arazo politiko nagusietako bat. Nik askotan esaten dut, baina ez atrebitzen la publikoki esaten bazpare, baina gauza horiek eta Amazon eta horiek izango diala berehala badirala gaur problema politikoak. Baina gure politikarako lanabesek ez daukate horri erantzuteko almenik, nolabait ere lanabes zaharrekin egea. Eta hor badaude arazo oso larriak. Eta arretaren desgaste hori, eta nolabait ere desioa lantzearen eta grinaren lantzearen ezabatze hori dana dalako eskuragarria momentuan eta bar, horrek sortzen duen eta sortuta daukan kaltea izugarria da. Gero sortzen dira gero eta unbe gehiago hiperaktiboak, ematen dizkigu anfetak eta etxea. Hori, ze mundutan bizigean, horrek daukan eragin kulturala, eragin sozial eta politikoa oso latza da, baina hor sartzen gara, beste ura hunditan, ura importantenetan segurazki, baina ura hunditan gaurko... Iruditzen jat, Beñatek egin duen esposizioan falta dela esplikatzea nortzuek parte hartu duten, ez? Gogo eta horretan, ze... Zuek estrategikoa zer dan erabakitzeko, indozue, sortzaileen gana jodozue, antolatzaileen gana jodozue, anbotogaz lan egiten dozue, institutoak lan egiten dozue, eta saleak lan egiten dozue, ez? Hori, normalean zuek hori egiten dozue, hau da. Guk daukagun askatzeko korapilo eta galdera nagusia etengabea 4 urtetik 4 urtera ezin duguna berriztu da, zer da estrategikoa euskal kulturarentzat, eta nork eta zelan erabakitzen du hori.
hemen 4 urtetik 4 urtera hauteskundeak daude, 2 urtetik 2 urtera, hor dago hauteskunde segida bat, eta hor, kulturan estrategikoa zer den, kulturan inbertsioak, egiten dan, diseinatzen dan politika kulturalak, dira epe motzekoak, eta erabakitze dituzte alderdi politiko batzuek, gehienetan, eta horrek dakarrena da, gaur egun ez dakigula Euskal Herrian kulturentzat estrategikoa zer den, eta nork erabakitzen duen, eta zelan erabakitzen den. Hori da guk daukagun, nire ustez bintzat, arazorik eta nagusiena. Horregatik, proposatzen genuen, kontseilu, mahai, sutondo, independiente bat, eztabaidatu, igual behar dugu 5 urte eztabaidatzeko, baina lortuko dugu datozen 20 urteetarako adostea zer da euskal kulturentzat estrategikoa, zelan erabakitzen dugun, eta nor dan motorea, segatik ez? Eta nork hartuko duen horren gidaritza. Ulertzen? Iruditzen zait hori da laskatu beharrekoa, bestea da kultura erabiltzea etekin politikoetarako. Ez da erabiltzen politika kultura sustatzeko, kultura da etekin politiko jakin batzuetarako erabiltzen da. Ekonomikoarekin oso lotuta dagoena, multinazionalekin erabat lotuta dagoena, ez da? Guztut hori da askatu beharreko galdera. Plateruenaren kasuan, guztut asmatu dutela, zeratik, hartu dutelako inguruko kulturgintzan ari den mundu guztia, sortzailetik hasi eta saletaraino. Eta hor, jenteak iritzia eman dau, eta egin dute gogoeta bat eta estrategia bat daukate. Euskal Herri mailan, nire uste zait hori da erantzun beharreko galdera. Bai, puntutxo bat nahi nuen planteatu. Lehengo azalpenean agertu dena, baina iruditu zait ez dela itxia borra pasada tratatu dela, ez da. Egia esan eztabaida oso denso agertatu da hemen, kudeaketa hitz egin duzue, gero kultur sistemaren ideia atera da, da gero ja sartu zaete apur bat kultur industria hitz egiten, klusterrak inkluso, eta bar. Baina azken aldira planteatu da puntu bat, da nik uste kontu handi zibili behar dugula hor, kultura eta hizkuntzaren arteko lotura, ez da. Eta ideia batzu bota dira, bentsanik ala jaso ditut, nire usterako norabide arriskutsuan eraman ditezkenak ez da segun eta nola hartzen diren. Hau da, momentu batean esan da, bueno, kontuz ez dugu kulturgintzatik euskara bereiztu behar. Eta ideia bat eman da, iaia uler daitekela, kulturaren ikuspuntu industrial neutro bat egon daitekela, ez da? Osea, industria kulturalak nolabait, bueno, hor neutraltasun batean kokatzen dira, esan da, gehienak gazteleraz funtzionatzen dute, bueno, eta zergatik ez inglesez, akaso inglesez, gehienak, ez da, klaro, kontuz. Hizkuntzaren da kulturen arteko lotura hori ez bada sakon eta aintzat hartzen, paradigma horre garamatza, kultura bai, global batera, seguruenik inglesez egina eta oso banalizatua, ez da? Nik uste dut, aintzat hartu behar dugu, bueno, ez hemen bakarrik. Euskara ez da alabeharrez, euskal kultura bat garatzen bada, ez da alabeharrez txokoratu izan behar. Da, debate honetan, lehenengo interbentzioetan, esate baterako lehenengo interbentzioa eman, zena hemen, izan zen froga bat, euskal kulturak euki dezakela proiezio universal bat. Euskara egina, kantagintzan, Fermin Muguruzak eman zizkuen adibide oso interesgarria eta praktika bat ere oso interesgarria, ez da? Orduan, nik uste dut, ezin dela banalizatu hizkuntzaren da kultura konkretuen artean, kultura pluralen artean dagoen erlazioa. Da nik uste posiblea dela euskal kulturak garapen bat izatea universala, ez txokoratua. Eta are gehiago, nik uste dut universaltasun benetakoa parametro horietan planteatu behar dela. Kulturaren soziologiak Europan, nik dakidala ezagutu dituen garapenik interesgarrienak zientifikoki eta azken aldian parametro horietatik doaz. Kulturak lotzen dira sistema edo polisistema bezala hizkuntza konkretuekin da horien garapen universalak ematen dio kultura globalari zentzu bat. Ez monokordea, ez banala, inglesak neurri handi batean da industria kultural moderno, baina imperialista honek ematen dio moduko, ez da? Hor debate badago, nik enuke nahi, behintzat gaur iztea faltzuan. Enuke nahi faltzuan iztea. Da enuke nahi kulturaren industriari zentzu neutroan ematea dimensio bat daukana baino handiagoa. Hemen gaude, Durangoko azokan gaude, ez alferrik, hemen euskarazko kulturak dimensio handi bat hartzen du erlatiboa 4 egunetan, da nik uste kezkadala nola egiten dugun universal euskararen oinarritik gara daiteken kultura universal hori.
ez alabearrez, txokoko kultura. Nik uste fase hori garatzen, zorionez gainditzen ari garela, ez da? Zorionez, hor debate badago, enuke beraz faltzoan itxinei gor. Nik barkatzen baiazu, erabate ados nago, esaten desunarekin, beraz, ez dut oso du lertzen, zergatik behiratzen ninduzulu esatekoan, alegia. Nik esan nahi de, euskal kultura, euskaraz egiten dan kultura, bueno, ez, nik ez dut esaten kultura, nik uste mundu guztian nahi dela jende asko, kultura universala baino gehiago, kultura merkantil eta kultura banal horren kontra. Hemen bezala leku askotan. Eta guk egon behar degula hor, eta hor Ferminen adibidean ikustet klaru-klarua dela, egon behar degula jende horrekin harremanetan. Eta beraz, gu iten nahi geana kultura dela. Eta beraz, antolatzeko orduan ere, guk gure burua kontatu behar degula munduari esanaz, zertan izate kultura egiten nahi gea. Orduan, ez dezagun utzi kulturaren etiketa esparrua beste batzunentzako eta gure euskal kultura bezala konsideratu. Hori izaten denik. Kultura nahi zuzen, sartuko bagina, edo nahiko bagenu, edo gure helburua balitz, kultura global, mediatiko, ekonomiko, mainstream hortan sartzea, hor ez daukagu, kanpozelai hortan ez daukagu zer eginik. Hor ezin dugu ez zer egin. Baina beste kultura batzutan, beste eragile batzukin badaukagu, eta horretik esaten unik hasieran baitare mapak bilatu behar ditugula, gure mapak, horiekin batera kultura egitera egeala esateko, eta behar bada, arrokeri, zarrotasunez esateko, hori da benetako kultura. Orduan, horretik esaten denik, hemen musika eta antzerkia eta literatura eta zinea eta bar egiten duen jendeak, rebendikatu behar duela bere burua kulturgile bezala. Eta kulturgileetan aldetik euskaraz egiten du. Eta nik usteet egun hauetan, kontatu izan dena, eta aspaldi kontatzen nahi dena, zergatik Ferminek euskaraz kantatzen hasi izan, zergatik deskubrituzun anarik euskaraz kantatzearena, eta bar, izan zela, nik egin editen kultura euskaraz egin liteke. Ordura arte ez zeukatena. Nik ez dut inoiz esan, ez hemen eta ez inun dakidala, behar bada, en fin, baina, bueno, nik dakidala edo pentsatuta ez bintzat, euskara da nik txokokeria, eta euskarak egon behar duenik kultura, hain zuzen, kultura ekonomikoen edo kultura, dirua ematen duen kultura horri begira eta horren grinak, alderantziz. Eta horretxegatik, esaten dut, euskal kultura, euskara sortzen dana, ezin degula konsideratu munduan, kultura egin nahi duten hoien guztien zeatik aparte. Eta Ferminen kasu hartuta, iten duen liburua, eta horrek gaina hausaketa luzea liteke, baina iten du Black is beltza ez den katxarro bat, eta ekartzen du Manu Chao, eta ekartzen du mexikano bat marraztia egitera. Bere sarea egiten du lako. Nik uste sare gilerik importanteena eta eredugarriena Fermin dela segurazki gure esparruan, baina hain zuzen ere, jakin du lako euskeraz munduan muitzen. Orduan, esaten dugunean, euskal kulturarekin egin dezagun gure esparru propioa, niri horrek ematen dit bildurra, ez otegean hor txokoan geratzen ari. Hain zuzen inber dugu euskeratik abiatu beste jende guztiarekin harremanak eukitzeko. Eta Okzitanerekin bezala, mexikanoekin, ez guztiekin, baina Mexikon badago jende tipo bat, gurea bezalako erronka kulturalak dituen jendearekin biltzeko aukera, eta gero horren barruan bakoitzak izango ditu bere kidetasun, bere jaiera eta bere sintonia ideologikoak. Eta hori ere importantea da lantzea. Baina argi utzen detena da, ez detela inoiz ere, euskera nik txokokeriarekin berdin du, ez hemen eta zin inun. Hori garbi utzen nahi nun, debatea falsuan ez iztearre. Beste galderari bada, jendearen artean? Bai, hor... Ameti dute dau, elkarlana, esate baterako, zuen enpresak erosera, badaguz elkarlanerako persona batzuk, zuen enpresan, baina voluntario egitzelan dien, ez tozu ez fatura egiten, ez seguridad sozial, ero ez da gizar. Da hori, ni pentsetan dut, normal aizen golitekela, holan, biherraikie, gauza puntualetan eta zeretan. Baina legediek ez topentzetan ametietan daunik hori. Donostia 2016 Europako kultur hiriburu askok bezala, voluntarioekin lan egin nahi behar, hau da, prozesua erabat aldatu behar du, ez? Eta Bruselak berak sustatu egiten du hori. Proiektu denek izaten duten antzekotasun bat da. Zein da kontua? Hemen, besteak beste legedia horretan oso ezberdina dela. Voluntario batek, voluntario lana egin dezakelako, baldin eta lan hori ez bada
profesional batek zehazki egin dezakena, ordu kopuru batetik gora, hala izan da, adirazi behar da, uste baino zailagoa da, gu orain besteak beste gure etxe barruko lan horietako bat da voluntario plana egitea. Eta legatu gisa ere, ustea nola herri erakundeek edo erakunde publiko batek lortu dezaken modua voluntarioekin lan egiteko. Ze beste, esan dizagun, beste kulturgintzan egon badago, gure bertso eskolan besteak beste, nik lehenago aipatu dut, inork ez du inoiz kobratu bertso eskola bat emateagatik. Eta urrengo belaunaldiari transmititu zaiona da, berari tokatzen zaionean klasea ematea, berak ere ez duela kobratuko. Eta transmitutu beharko diola militantzia balio hori ere urrengo belaunaldiari. Plus bat dago horretan sartua. Baina hori ezin da prototipatu. Enuke esango finantziazioaz hitz egin behar dugun mailinguru batean eredugarria denik. Bada, eta zorionez horri esker bizi da kultura ere, eta ez kultura bakarrik, voluntarioen lan eskergari esker, ez dakit, zaintzatan edo dependentziazko legeak betetzen instituen, beste zenbait gauza egingo ez ote diren besteak beste. Baina hor nik neuk behintzat, eta bada legealdetik planteatu beharreko eredu bat, partaidetza sustatu nahi baldin bada, kudeaketan gehiago sartu nahi baldin bada, 4 urtez behin aldatuko ez den plan estrategiko bat existitu behar baldin bada, argi dago kudeaketa ereduari behintzat ere buelta bat eman beharko zaiola. Horretan behintzat nik neuk ala diotzut beste esparru batzuetan, eta egia da bakoitzak bere aukerak dituela gehiago edo gutxiago egiteko gure behintzat ala. Beste galderarik bada... Honen bestez, beraz, ia 2 ordu daramatzagu hizketa eta bero egiten duen barruan, bukatutzat emango du maingurua. Mila esker denoi bai zuei erantzuteagatik.